hartu zen, etzeola txapelketaren beharrik beste provintzia askotan behar den maiztasunarekin, eta horrek alde on bat du, txapelketa bakoitzak olatu handiagoa sortzen baitu, baina aldi berean eskaparate oso txikia izaten da, eta txapelketa batean huts eginez gero 4 urte itxoin beharra oso luze egiten zaie. Beñat Gaztelemendi Arandia beradak Dakar txapela, eta ikusiko dugu, favoritoen artean izango dugu Beñat, noski. Favoritotan favorito, dudarik gabe, 2015an eta 2019an txapeldun izana, eta 2007an eta 2011an, beraz, orain arteko guztietan, txapeldun orde. Zuzeneko sailkapena lortu duen bertsolaria, Oiartzuneko lehenengo final aurrekoa irabazita zuzenean txartela lortzen zelako. Alaia Martin zuzenean sailkatu den beste bat, Zarautzeko final aurrekoan txapeldun. Bai, eta txapeldun orde izana da 2015an 3. gelditu zen aurreko txapelketan, eta esango nuke Beñatekin batera Euskal Herrikoan emantzun maila kontutan hartuta, favorito nagusia. Final aurrekoetan sekulako saioa eginda, ni neu behintzet oso zale, berea Oiana Iguaran 3. Zuzeneko sailkatua, azken arrasateko final aurrekoan txartela lortuta. Bai, eta 3. errestan, 3 ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua dena, kuriosua da hori ere, eta aurreko Euskal Herriko txapelketan, finaletik koxka txiki batera gelditu zen, sekulako maila daukan bertsolari bat. Esan dugu, 3 txapeldunak zuzenean zailkatzen ziren finalerako, eta gainontzeko 5 puntuazio altuena lortu duten 5 bertsolariak izan dira, euren artean Nerea Eleustondo. Bai, ingenieritza mekanikoan graduatua kasu honetan, zientzietako bertsolari bat, eta txapelketa, final honetako veteranoena, 1981an jaioa, belaunaldi bat guztiz txapelketa honetan desagertuta da ona, berak ordezkatuko du gure belaunaldia, eta txapelketa askotan kurtitutako bertsolaria. Bertsolari ezagunak aurkezten gabiltzan Labaka, berarentzat 2. finala ikusten gabiltz, eta final aurreko bikaina eginda. Bai, idazle eskarmentatua eta estilistikoki, eta ideologikoki oso hornitutako bertsolari bat, eta puntuazioz lehenengoa izan da pasatzen, lehenengo aldiz nik uste oso indartsu datorrela, eta esango nuke txapelerako edo buruzburukorako hautagaia dela. Aurrera jarraituta, beste emakume bat, Eneritz Artetxe, berarentzat lehenengo finala. Eta nik uste harritu egin gintuela Zarautzen, ustekabean topatu gintuen, ez bertxotan berria delako, baina bai ez genuelako lehiatzen ikusi orain arte, aurreko txapelketetan ezin izan du parte hartu, eta aukera mandioten lehenengoan, rapa, finalera. Txapela jantziko du gaur 8 bertsolari hauetako batek, eta egongo da 25 urtetik berakoentzat ere beste txapel berezi bat, eta besteak beste, Ner Reperitz Manterola Euskitze, hautagai 23 urterekin. 23 urtetxo, eta bai 2003an, bai 2007an, adin hau zuten genuen bertsolariok, eman genuen ez ustea, eta txapeldun orde postuan gelditu, buruzburukorako esango nuke aukerak ditun bertsolari bat delako, bereziki distiratsua delako, eta goia jotzen duenean, nik uste txapelketa honetan goia biralena izan den bertsolaria ere, bera izan dela, beraz, nik uste esperantza asko daudela beregan. Eta beste bertsolari gazte bat, Andoni Rekondo 25 urte, hau ere 25 urte aztikoen txapelerako hautagai, eta aurreko arrasateko final aurrekoan Jon asko gustatu zitzaiguna. Bai, eta Anerrekin batera eta Eneritzekin batera, udaberrian txapelketa hasi zuen bertsolari horietako bat dugu, txikian bereziki ondo moldatzen dena, eta bertxotan 2019an hasitakoa, beraz, aurreko txapelketan publiko bezala egon, eta batean saltoa eman, eta noraino iritsi daiteken. Laizterra gertuko zaizkigu, Jon, amaitu? Bai, ez txapelketako revelazioa izango genuke ze. Aner eskolarteko txapeldun izan da, eta espero genuen bertsolari handi bat zetorrela bagenekien, baina Andoni utxetik sortu den bertsolari bada, eta azken garratzeko. Laster datoz bertsolariak leku hartzen aurretik Mirari Martirena, gonbidatuarekin, Mirari aurrera?
Arratsaldeon, Ainhoa Agirrezaldegirekin nago eta berak ongi ezagutzen du txapelketa eta baita Almen bertso eskola ere, bertan ibilitakoa delako, baina lehenengo Ainhoa, zer moduz zaude Arratsaldeon? Arratsaldeon, Segiro topatu duzu Ilunbera etorrita. jendea beti olako egunetan bertsozaleok beti etortzen gara bertso gozez, festa gozez eta holtzaren alde honetan beti giro ona, ezta? Gipuzkoako txapelketa honek duela 50 urte sortu zen lehen aurren bertso eskola, omendu nahi izan du, Almen bertso eskola. Zu bertako kide izan zara, zinen, eta nola gogoratzen dituzu garai horiek eta nolakoa izan da aitortza hau jasotzea txapelketa osoan zehar? Garai haiek egia esan alde batetik lauso eta beste aldetik hortik gatozela beti eduki dugu garbi, ezta? Hortik, nik uste bertso munduan pasatzen baldin bazara, bertso eskolatetik pasatzen baldin bazara, badakizula horko kumean zarela, ezta? Eta geroztik urteak asko pasatu arren, famili sentsazio bat, edo kidetasun, edo talde, edo komunitate sentsazio hori, hor dago beti, urte asko pasatu dira, gaur gazteenei txapela jantziko dien Patxi Goikoleak 80 urte baino gehiago ditu. Geuri ere pasa zaizkigu, 35 urte asko dira, baina ez da azten, orduko talde giroa eta gaur ere egia esan, gutako askok eguna elkarrekin pasa dugu, eta esan nahi du ezkarela elkarrekiko arrotzak, ez? Naiz eta bizimoduz urruti xamar gabiltzan bata bestearen gandik, kidetasun sentsazio hori hor gelditu zen. Eta pozik, hortxe muga-mugan ere, esate bateako Maider Arregi bat, gure bailarako, guk ere ez da lehintz bailarakoa, baina oinatin ere egin genituen tarteka ostiral batzuk bertso eskolan, eta elkartzen ginen Debagoieneko jende gehiago, Maider Arregi hor egoteak ere, izten du zikloa edo 50 urte eta gero, jarraitzen duela Debagoienak, zeren, gaur Maialen Akizuk idatzi duen bezala, ekialdeko bertsokera gehiago dago holtza gainean, baina, mendebaldeko Gipuzkoa ere, presente izatea euskerak importantea da. Presentzia horrekin gozatuko dugu, eskerrik asko Ainhoa eta gozatu saioaz. Igualmente. Eskerrik asko bikote minutu pare bat arratsaldeko 5etarako bertso eskolak omenduko dira Gipuzkoako bertsolari txapelketa honetan. Besteak beste, Arantza Zuloidi izango da txapeldunari txapela jantziko diona, 50 urte. Lehenengo bertso eskola sortu zenetik, data ikaragarriak gaztelan egin duten eta nola aldatu duen bertsolaritza honek guztiak. Pentsa, bertsolaria jaio egiten ote zen edo sortu egin ote zitekeen eztabaida hori, oraindik ere zenbaiten ahotan entzuten den arren, oso pilpilean zeon garaian, Almen bertso eskola bezalako bertso eskolak sortu ziren Euskal Herri guztian, eta handik sortu gara, gainontzeko bertsolari guztiak, eta dudarik gabe merezitako omenaldia Patxi Goikolea, Xanti Iparragirre eta Arantza Zuloidi bezalako bertsolari. Ikusiko dugu, astean zehar ere finala berotzen egon gara eta hitzetik hortzera saioan ere ikusi dugu eurekin elkarrizketa eta agertzen ziren bertatik pasatako ikasle ilustre asko bai, eta ikaragarria da, bastelan egin duten, 50 urte pasatu direla, gauzak nola aldatu diren, eta ze indarrekin jarraitzen duen Jon bertsolaritzak eta gaur bizi behar dugunak hemen berakusten du hori guztia. Uste dut bertso eskolak gainera, ez dela bakarrik bertsolaritzarekin lotu behar baizik euskal kultur sorkuntza guztiarekin, eta niri ederra iruditzen zait ikustea nola musikari idazle asko, garai batean bertso eskolatik pasatakoak diren bertso eskolak asmatu dute guzti horiek kaptatzen eta indartzen. Ezen arra ikusten dugu aurkezlea holtza gainean. Ederra dago plaza. Bide luze baten amaiera da gaurkoa. Udaberrian Gipuzkoa bertxotan jarri genuen, eta ondoren irailaren 14an hasi zen Gipuzkoako bertsolari txapelketa. Tartean, 35 saio jokatu dira. Gipuzkoa luze zabaleko 98 bertsolari aritu dira kantuan, eta gaurkoa bidaia horren azken pausoa da. 36. saioa dugu final honetakoa. Bertara sailkatu diren 8 bertsolariekin. Hasi aurretik pare bat ohar.
telefonoak itzali, bakoitza bere lekutik alden gutxiena mugitu, eta mugitzea beharrezkoa bada bertsoaldia amaitu arte itxaron. Gune honetan ez da eraso matxistarik onartuko. Zerbait gertatuz gero, 5. ateko puntu morera jo dezakezue. Eta gehiago luzatu gabe, egin diezaiegun lekua gaurko protagonistei. Horretarako datozela Iker Iriarte Iribarrek gidatuta gaurko 8 protagonistak. Gai jartzaile lanetan arituko da Iker Iriarte, eta txalo artean, bueno, une hau hunkigarria izaten den, oioi purri hasi aurretik. Eta badatoz bertsolariak, badatoz 8 finalistak, zozketa egiten da, zozketa bidez, orden hori, ez da, Jon? Hori da, saioa hasi baino lehenagotik egiten da zozketa hori, eta zozketa horrek erabakitzen du gero bertsolari bakoitzak ze bertsolarirekin kantatuko duen saioan zehar, beraz. Hurrenkera oso garrantzitsua da, ez delako gauza bera, favoritoekin kantatzea, edo favorito ez direnekin, eta bueno, ikusten dugu hurrenkera polita gelditu dela. Ze burrun bartean, Anela Baka izango da lehenengo tokian kantatuko duena, Beñat Gaztelumen ikusten dugu, Alaia Martin, Eneritz ikusten dugu, Eneritz Artetxe gero, Andoni ikusten dugu, Aner Nerea Toiana, euren lekuak hartzen, esan bezala gai jartzaile lanetan Iker Iriarte hariko da, eta txalo horiek 8 finalistentzat! Gure 8ko handia. Ilusioa eta gogoa azpimarratu dute guztiek. Ilusioz datozela, veteranoek eta txapela jastea zer den badakitenek badute zer galdu ere, eta hemen irabazteko duten gazteek ere guztia daukaten honen emateko prest. Bai, egia da txapelketari aurre egiteko modu oso ezberdina dela aspirantea izan, alegia dena irabazteko eduki, edo dagoeneko kontsolidatutako karrera bat eduki, baina esango nuke galtzeko gehien edo suposatzen zaien Beñat edo Alaiak ere galtzeko oso gutxi dutela, alegia plazaz plazako jardunean dagoeneko egonkortutako 2 pertsona dira, eta nik uste gaur egunik onena ez edukita ere publikoak aski ondo ezagutzen dituela haien indarguneak. Arratsaldeon denoi eta ondo etorri. Ane Zenarro beristainek eman dizkigu beharrezko ziren azalpenak eta oharrak, eta saioa hasteko 8 protagonista nagusiak aurkeztea falta zaigu. Zozketak hala erabakitako ordenan, nigandik gertueneko aulkian lehenengoa, Ane Labaka Maioz. Bere ondoan eserita, Beñat Gaztelumendi Arandia. Hirugarren aulkian, Alaia Martin Etxebeste. Bere ezkerrean, Eneritz Artetxe Eizagirre. Bosgarrena, Andoni Rekondo Izagirre. Seigarrena ordenan, Aner Peritz Manterola Euskitze. Zazpigarren aulkian, Nerea Elustondo Plazaola. Eta azkenik, nigandik urrutieneko aulkian eserita, Oiana Iguaran Barandiaran. Gogoz
zein bera bertaratu direnak txalo zaparra da 8 bertsolarientzat. Ederra da publikora begiratzi bai, zema jende ez dagoen ikusten dugun beti. Topaleko handi bat hau, Jon. Bai, festa txiki bat guretzat. Lehen atalean, 16 bertso puntuagarri. Binaka gaia emanda nahi duten doinu eta neurrian launa bertso eta ondoren 8 txikian 3. Bakarka lehen puntua emanda 8 txikian 3 bertso gaia emanda. Binaka berriro gaia emanda 10 txikian 3 bertso eta azkenik ganbarako lana. Bakarka gaia emanda nahi duten doinu eta neurrian 3 bertso. Zozketan, zenbaki bakoitia tokatu zaienek gai bat izango dute eta bikoitiek beste gai bat. Bigarren atalean, buruzburukoan, 11 bertso puntuagarri kantatu beharko dituzte, binaka gaia emanda 8 handian 4, ondoren librean puntutan 8 txikian 8 bertso osatu arte kantatu beharko dute, eta azkenik ganbara bakarka gaia emanda nahi duten doinu eta neurrian 3 bertso. Lehen atalean, puntu gehien lortu duten 2 bertsolariak pasako dira, bigarren atalera, eta azkenik noski 2 ataletako puntuazioak batuta jakingo dugu txapelduna norden. Begin beharreko lanak oiek? Bertsolarien arituko dira. Bakarne Urreaga Etxeberria, Eneritz Azkue Basurko, Inigo Legorburu Arregi, Carlos Ibarguren Olalde, Leire Beloki Lizarralde eta Oiana Aranguren Etxaniz. Eta gaurkoan idazkari lanetan Aratz Irazustabarrena Garmendia. Bepaile lanetan arituko direnak ere aurkeztuta arratsalde pasa ederra daukagu Jon aurretik. Bai, lekurik deserosena beraien izango da epaileena. Lanari ekitera, oiturak agintzen duen bezala, altxa 8 eta datorrela lehen agurra kantatzera Ane Labaka Maioz. Bertsolarien agurrekin hasiko dugu arratsaldea. Hori da, puntuatzen ez diren... Gozatu dezagun guztiok. Puntuatzen ez den bertsoaldiaren... Nor izango ote da gaurko matriarka, nor sute haundi baten lehenengo txinparta. Batera posible da, ezin da bakarka, sumatzen zaituztegu azpitik indarka. Azalean dakartzat hainbeste atzmarka, librea izan nahi det ez soilik ausarta, gaur ilunben jartzeko barruan aztarka. Bi orpoak lurrean ta lurra dardarka, bi orpoak lurrean ta lurra dardarka. Bedertasi gara. Bai, eta arka rimatu du, pankarta askotako leloak ekarriz, eta indartxo hasi da. Bertsoaldi poetiko ederrorekin, Beñat Gaztelumendik. Leteren lehenengo doinuarekin, eren egun goizean. Ongi etorri Txillardegiren eta Bilintxen irira, Loiola altza Añorga eta infernutik araindira. Handago Gladys kerik gabeko, zeru batetik begira. Bentatik gatoz, bentaragoaz, laboa harturik gida. Tara ilunbe berriro gure, doinura eta neurri
zezenketetan utxik dagona, bertsoz borborka jarri da. Eldu ezarren Mikel Erentxun, zein Van Goghen belarrira, bakarra omen da Donosti baina, gehiago ere badira. Ainorgakoak Donostiaren errepaso galanta egin du, eta Leteren Maiteaz galdezka doinutik, martxa baten lehen notak Laboaren kanta batera, beraz, badok 13 gaur. Egin da aurretiko lana, agurbietan, Alaia Martin! Arnasa dut puru, zuaitzak liburu, guda hau ez da guda, guda honek gudu. Gure testu inguru ta giza inguru, bagatoz hain seguru ta hain inseguru. Eta naizta mundu honek isildugu, ahots kordez zerbait nahi dugu eundu. Eskuina lurrundu, legeak bigundu, elmugekin baikatoz bidea helburu. Eskuina lurrundu, legeak bigundu, konjuruz konjuru, gibel bihotz buru. Eta naizta mundu honek isildugu, nahi dugun bezalaxe kantatuko dugu. Hizkuntza hitza jolasa. Bai. Aizpen aire Arrosako zolan deitutakoa, eta errima kopurua ere harrigarria, txondigarria, ezakit askoz gehiago utzi ditu aipatu gabe. Eneritz, Artetxe. Atxalde hon ilunbe, joe hau da plaza, aurrez irudikatzen etzena erraza, baina ona ezkera, heldu geure kasa, gora begiratuta, ze pankarta jasa, gusaiatuko gera, zuek ondo pasa, hortara nator beraz, asbedi jolasa. Jolasaina joko badu honek, baina asmatzen baldin badute jolasten, beraiek ere nik uste bere helburutik gertuago egongo direla. Eta beti zer jasotzeko final bata, ez da? Bai. Dagoeneko helburuak beteta datoz. Bai, hori da. Bandoni Rekondo. Atxalde on batekin, doalen uina, fin etorriko altzen, zortzion burmuina. Leiaren zera honek, jolasa du muina, edukiz asen nahian, gure kantu grina. Aprobetxatuz dagon, fantasi lurrina, ea ze kalabazan
sartzen den ipuina. Asko gustatzen zait, hernaniarrek beti doinu zahar hauetarako duten joera, badirudi bertso eskola bakoitzak bere impronta propioa ematen diela bere bertsolariei, eta oso beraiena den joera da. Kaixo, ai ama, zezen plazak ze, dimensio makroklima, Beñonezkero piztu nahi nuke, neurerako kilima. Gaur ja berdintzait ondoratzea, inoren autoestima. Are prest nago betikotzeko, gazten aurkako estigma. Behar bada ni prest oparitzeko, deabruari harima. Artxintxarpeko ondar hortatik, sortu dadin purpurina. Aner Peritz gazteen esan dugu, eta sekulako saria eta finalean sailkapen hori lortzi bai, Jon? Bai, eta kontrastea bilatzen, ezta? Doinu klasiko bat eta proposamen moderno bat. Purpurinaz betetako proposamena. Bortxe, nire alustondo dator. Arratsalde on esatea da, tokatzen den lehenengoa, hau da bertso zalegoa. Markada gero gaur zezen plazan, behiak gera gehiengoa. Eman alartu zer egin behar, ote nuke releboa, geroko utzita geroa. Jarditzagun guk bertso onak ta, zuek txaloen beroa, zuek txaloen beroa. Agurretatik gozatzen. Zalegoa, Jon. Eta Jon Xabier Amurizaren doinu batekin ekin dio, eta bere zalantza, erreleboa eman, belaunaldi gazteagoei, edo eutxi. Nik uste asko aportatzen diola, Andoni Egainak esaten zuen nereari buruz, inor gutxi joten dela komunera bera kantatzen duenean. Oian iguaran. Etxe bizitza duin eskean, igo da Bilbon marea, gure kulturan simbolo handi, baten koloka grabea, gure aitaren etxe defentsan, amen etxea utzi ezotezan, ta dakarren ondarea. Zimendu zarrei oreka berriz, jardakiegun abea, enkofratua baino oinarri, obea baita sarea. Eraiki beza itzen ardatzak, bizigarria zaigun arrats bat, telatu baten jabea, baina sabairik gabea. Bueno, badaude agur, txapeldunaren agurrak edo izaten dienak egiten dutenak errepaso bat, igual 4 urte hauena, eta beste batzuk pixkat bere burua eta bere kokagunea esplikatzen dutenak.
eta lehenengoa izan da Oianan. Balan puntuagarrekin hasiko gara, Eroso Jarrizuek, dagoen eguraldiarekin plan noberik ez duzue izango da. Binaka, gaia eman da nahi den doinu eta neurrian launa bertso kantatzen hasiko dira Nelabak eta Beñat Gaztelumendi. Eta aipagarria da, nahi duten doinuan egingo dutela, ohikoa da 8ko handian hastea jarduna, eta ikusiko dugu, ea inork hartzen duen bestelako arriskurik. Gaztetxoen mugikorren erabilera mugatzeko kanpaina egiten ari dira ikastetxean. Zuei ere, zuen mugikorren erabilera gutxitzeko gonbidapena egin dizuete. Zuane prest zaude horretarako. Beñat aldiz ez. Nerabe baten gurasoak dira, Ane eta Beñat, gaztetxoen mugikorren erabilera mugatzeko kanpaina egiten ari dira ikastetxean. Eurei ere mugikorren erabilera gutxitzeko gonbidapena egin diete, Ane prest dago horretarako, Beñat aldiz ez. Launa bertso nahi duzuen neurri eta doinuan Ane hasita. Garailatze eta ilun hauetan, nago itxaro pentsua, seme alaba nerabekin, topatzeko kontsentsua. Etxe berean ezin da izan, aurkia eta ifrentzua. Aiei eskatu ta guk ez egin, horrek nun dauka zentzua. Kontraesanak dauzkat nik ere, ta naiz horrek nauen hausten. Bertsolariok orain ez dugu nahi adina aurre ikuspen. Antolatzailek nola WhatsAppez kontaktatu ohi gaituzten. Mobila pozik utziko nuke, baina ez didate uste. Zure goizeko lan ordutara mugatu zazu tartea. Hortik kanporazuk aldatzeko bizi degun gizartea. Pantaila baten ezin kabitu gure intimitatea. Neretzat ama izatea da, eredua izatea. Aitatasunak ere eskatzen du berez nahiko zurtzi. Ta ikusten dut burua altxa ezinik hor dago urtzi. Langile klase honek ordea, aukeratik dauka gutxi. Norberak ez du erabakitzen,
noiz hartu eta noiz utzi. Nik uztekotan, puskatzekotan, hartuko nuke maiua. Hortxe daukagu gure agenda, gure iratzar gaiua. Maiz jostaiutzat hartuagatik, berez ez da jostaiua. Mobila ez da pantalla soil bat, mobila da ispilua. Ta ispilu hori erabiltzeko badira 11 modu. Lezioren bat eman asmotan etortzen gera gero gu. Baina etxean zer egoten da, otordu eta lo ordu. Ta behin etxetik irtendakoan, eskura edukiko du. Beti eskura izate horrek, sortzen dit neri ikara. Pantalla baten iltzatzen bada, begi pare gorrikara. Eztabaidatu dezagun behinat, eskuetan bikikara. Altxaburua eta begiratu, iezadazu begitara. Ane zurekin berez ados naiz, hori ez da doakoa. Baina mobila hainda gaurkoa, eta hainda modakoa. Gu guraso eta bera nerabe, juistu hor dago gakoa. Beti egingo duguk agintzen dugunaren kontrakoa. Sekulako saioa egin du bereziki Anek, esango nuke, eta nabarmentzekoa nola azkeneko bertsoan ikara, gorrikara, kikara, begitara, hiru silaba rimatzeko apostua egin duen begi pare gorrikara bezalako teknologian konsumoak korritutako begiak, eta oso hasiera ona nerena. Zu Alaia egiten dituzuen gastuak ahal duzun guztietan bezik gabe ordaintzen saiatzen zara. Eneritz ez dago ados. Bikotea dira Alaia eta Eneritz. Alaia egiten dituzten gastuak ahal duen guztietan bezik gabe ordaintzen saiatzen da. Eneritz ez dago ados. Launa bertso nahi duzuen neurri eta doinuan Alaia hasita.
Naizta badugun argitarako, naizta badugun jateko, dena igo da zelan karro bat, beteta eramateko. Nahiago beza aztu naiz izan, ogasunaren kalteko, nire patrika ez dago eta koherente izateko. Nere patrika berdintxu dago, nahi aldituzu bidatu, etxe txiki hau justuan dugulako alokatu, baina ederki asko dakizu, edo zeini ez kontatu, bezaren bidez aurreztu eta txorakeritan gastatu. Txorradatan ez maiz etortzen da, obra txikien beharra, telebista bat izan liteke, garbigailu bat txamarra, hemen jendeak sobre batean beltz mugitzen du zakarra, ez dut izan nahi mundu osoan dagoen tuntun bakarra. Beraz jarraitu ezazu alaia, orain artean bezala, talasai egon nizango naiz, gure etxeko tentela, aspaldiala entzunun eta gaurre uste dut horrela, unean merke ordaintzen dena, garesti irteten dela. Garesti merke garesti, kontzientzia nahi dut saldu, ta ez beti gizan eros almena, galdu eta galdu. Beti ibiltzen gara konplexuz, gure aurrezkita tabu, lapur haundiak kalean daude, lapur txikia garagu. Ta lapur txiki denak bezela, antza denez egoskorrak, trampa eginez ordaindu nahian, janariak zein motorrak, baina alare ez hobez izan, horlako neska ezkorrak, gero zelasai dion garela, ezkerti harta jatorrak. Ezkertiar izan beharra jada, bilakatu zait
estresa, imperfektua eta gizakia nauzu lastana, sorpresa, beraz popatik hartzera joan, bedi niregatik beza, nik nahi dudana egin behar dut, berorrek ala egin beza. Arrazoi dezuta ez da baidan, hobe ez gazta indarrik, bestela ere nahikoa data, nago aspertu xamarrik, baina kulturan trampa egiteak, nola berez ez duntxarrik, bai bezik gabe ordain ditzagun, bertsolariak bakarrik. Saio polita egin dute, plazako estilokoa, eta alaiaren bertso barruko jolasak eta dia aipagarriak, eta besteak beste nola errepika, 3 elementuen errepika hori hartzen duen, ez? Telebista, garbigailua eta txamarra, edo galdu, galdu eta galdu. Nola errefortzatzen ditun, puntu askotan betelan bezala izaten dienak, berak lan bete bihurtzen ditu. Andoni eta Nerrentzana. Adiskideak zarete eta jubilatuta zaudete biok. Biloba txikiak dauzkazue. Zuk, Andoni, haiek zaintzen pasatzen duzu eguna. Anerrek ez. Andoni eta Aner adiskideak dira, jubilatuta daude eta biloba txikiak dauzkate biek. Andonik haiek zaintzen pasatzen du eguna. Anerrek ez. Launa bertso nahi duzuen neurri eta doinuan Andoni hasita. Bata pareta margotzen eta ura dindilizka. Bat omen dela erdi astronauta, bestea artista. Naizta nekatu erdizka, badaukate begibista, lanaren truke ongarria zait, eurek duten txispa. Lanaren truke ongarria zait, eurek duten txispa. Baniri txispak entzen didate ze eskizofreni, ta ez diet nahi zukadinako indarrik eskeini. Hainbat ume, hainbat premi, zaintzea ez zait komeni. Beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Nazkatzeko oraindik ere hain zera gaztea. Zuen Markeltxo gainera ziur ez dela trastea. Txutxetik bete astea, gurasoen desgastea. Gozagarri zait gure semea amorraraztea. Gozagarri zait gure semea amorraraztea.
nik aspaldi ikasi nuen nire lezioa. Ez dut nahi jasan berriz aur txiki baten tensioa. Txutxetako prezioa alda zure desioa. Gainera hortan gastatzen duzu nire pentsioa. Gainera hortan gastatzen duzu nire pentsioa. Bai, horretan bat gominola ta besteko lata. Pentsioena naizta batzutan daukagun ataka. Negarra eta botaka, joan bagoaz tipitapa. Gainera erraz lokartzen ditut, bertso bat botata. Gainera erraz lokartzen ditut, bertso bat botata. Basegizazu bertso kantuan hainbada polita. Zuk zainduzazu haien arreta ta haien errita. Gure iloba Monika ez da aineska bonita. Zuk hartuzazu amodioa tanik gintonika. Zuk hartuzazu amodioa tanik gintonika. Sentitzen zera zu Monikaren menpeko titere. Eta gintonik kargatu batek agian mesede. Zu ez pasabiltza trebe, nik laguntzea dut xede. Ekarri eta zainduko ditut zure aurrak ere. Ekarri eta zainduko ditut zure aurrak ere. Haiek bakarrik zaintzen dira ja hori da zioa. Eta ez diet eskaintzen lehengo dedikazioa. Zuretzako pasioa, harta eta akzioa. Landenetatik hartu nuenik jubilazioa. Landenetatik hartu nuenik jubilazioa. Zerreztasun bertsotarako, Jon. Bai, orain arteko guztiak libre utzita ere zortziko handian, ohiko moldean ekin diote, baina bi gazteak ausardia lege, langile baten seme bertso doinua hartu dute, eta honek molde bihurriagoa zeukan, holako kiribil motx batzuk tartean, eta nire alaba Monika ez da neska bonita, eta holako jolasak egiteko bide eman die. Nerea eta Iana. Suhiltzaileak zarete. Zu Nerea etengabe ahalegintzen zara zure lanarekin zerikusia duten ikastaroak egiten zure denbora librean. Oianak ez du ikastarorik egiten behartuta ezpada. Suhiltzaileak dira Nerea eta Oiana,
Nerea etengabe ahalegintzen da bere lanarekin zerikusia duten ikastaroak egiten bere denbora librean. Oianak ez du ikastarorik egiten behartuta ezpada. Launa bertso, nahi duzuen neurri eta doinuan Nerea hasita. Oposaketak egin genitun, ta biok irten ginen gai. Gimnasioan ibiltzen gara, sarritan izerditan blai. Dena ez dakigu eta argatik, nik gehiago ikasi nahi. Gure mundua aldatuz doa, ta arriskuak ere bai. Jakin badakit arnesak lotzen gehiago ikaslitekela, baino askotan ikastaroa burokrazia papela. Kamioiaren mekanika eta tuboaren arandela, horretarako beste langile batzuk hartu ditzatela. Bestela ere langile batzuk egoten dira lertutan, eta gu ere gure ordutxoak hola nola bait sartutan. Gabiltzala ta dena konpondu, naia besteak hartuta. Nahiago aldezu beti egotea, lokalean aspertuta. Nik afaria jartzen dizuet lokalera bidalita, ta entrenatzen jarraitzen dugu, bizkarra ondo estalita. Suak gerora arrisku gisa izateko itzalita, deia heltzean piztu egin nahi dut, ta ez egon kiskalita. Ta horregatik nahi zenituzke, kolpez jeitsi persianak. Gure gremioan lehen ere nahiko, fama badauka galbanak. Lehen bikatutxo salbatu eta konpondu oi ginen danak. Oin solbatzea tokatzen zaigu, tigreak ta iguanak. Dibertsifika gaitezen baina, eginda aukera onak. Ez dut jakin nahi nola kargatu armagintzako bombonak. Nola lagundu desjabetzeko gazteak
ikasiko dut jartzen badira erdigunean pertsona. Erdigunean jarri pertsonak, hori entzuten degu maiz, baina kaskoak ta egoerak, denak ditugu obersaiz. Alden guztia ikas dezagun, oraindikan gaude garaiz, ta mundu gerra badator ere, prestatuta egongo naiz. Su txiki baten kezkatan eta mundu gerra ahoratzen, horretarako ikastarorik bazan ez dut gogoratzen. Pilatu dezun jakintza hori berez ez dut alboratzen, baina sirena oska daukagu hartu kaskoa ta goazen. Azkeneko biak ariketa honetan ere, 8ko handian ekin diote, eta azpimarratu nahi nuke Oianaren 3. bertsoa, pertsonak zentruan jartzera gonbidatzen zuena, eta nola armagintzako bonbonak, eta etxeratzetik botatzen zituzten amonak, eta nola itxi duen baita ere, azkeneko bertsoan, kaskoa jantzitagoa zen, asmatzea azkeneko bertso hori botatzen ere, ez dakitzen bat puntuatzen den, baina estimatu asko. Alai eta baina hasiko dira 8ko txikian. Zuek biok lokal berean ensaiatzen duzue, bakoitzak bere antzerki taldearekin. Bainat, Alaiaren taldeak ensaiatu badu lehenago, beti dena hankaz gora topatzen duzu. Beinatek eta Alaiak lokal berean ensaiatzen dute, bakoitzak bere antzerki taldearekin. Alaiaren taldeak lehenago ensaiatu badu, Beinatek beti dena hankaz gora topatzen du. 3 bertso, 8ko txikian Beinat hasita. Antzerki talde honek ene zenbat arte, zikina eta hautsa galanki dakarte, dekoratuta jantzi ez dira aparte, garbitzea ez da nere antzerkiko parte, garbitzea ez da nere antzerkiko parte. Baina ikasi duzu, ensaioz, ensaio, hor nabil ni kapelta maskara karraio, kosmosaren ritmora ez bainintzen jaio, sormena librea da ze egingo zaio, sormena librea da ze egingo zaio. Baina zure sormenak nondu jatorria, garbituta garbitu nabil jatorria,
Hollywoodetik ote zaude etorria, nahi aldezu jartzea alfombra gorria, nahi aldezu jartzea alfombra gorria. Ara ailegatzeko badut adorea, beraz egin nezake bidezin hobea. Hollywooden txartxarra da etika kodea, hobe ipiniz gero alfombra morea. Hobe ipiniz gero alfombra morea. Ez dira ez izango biderik motzenak, aditu ditut zure mingainta hortzenak, alfombra morearen aldarri ozenak. Ez gaituzu asko zaintzen gero gatozenak, ez gaituzu asko zaintzen gero gatozenak. Bale zainduko dut aktoreon klana, urrengoentzat behintzat ez usteko lana, eta ez dadin mindu gure harremana, rumba bat erosiko dugu erdi bana, rumba bat erosiko dugu erdi bana. Barik eta bikaina, Jon. Bai, sortzeko txikiak humoreari lotuta egoten dira, eta bueno, hasi da giroa berotzen, nik uste oraindikan ere goia jogabe daola, baina badoa ja. Bikotea zarete. Eneritz, etxe berria erosi duzue eta badaezpada Aneren gurasoei giltzen kopia bat eman zenieten larrialdietarako. Orain, Aneren gurasoak edozein momentutan sartzen dira etxera. Bikotea dira Eneritz eta Ane, etxe berria erosi dute eta badaezpada Aneren gurasoei giltzen kopia bat eman zieten larrialdietarako. Orain, Aneren gurasoak edozein momentutan sartzen dira etxera. Iruna bertso, zortziko txikian Eneritz hasi da. Naizta etxeak behar lukena saria, igual geratu zaigu pixka bat handia. Zure aitak ta amak nolako nagia, gure harremana alda larrialdia, gure harremana alda larrialdia. Larrialdi alarma, alakoren baten, piztu eta zaila da, ezetza esaten. Larrialdi haundi bat gabiltza jasaten, azkar sartzen dira eta ez dira joaten, azkar sartzen dira eta ez dira joaten. Ara intimitatea zen gure baldintza,
baina eskeni genien gure etxeko giltza, egun osoan gure etxean dabiltza, ez altzuten ulertu bada ezpada hitza, ez altzuten ulertu bada ezpada hitza. Gu noizbait elkarrekin hasita ligatzen orain elkar bizitza aldoa igatzen. Bada ezpadara beti dira katigatzen, uste dut ez direla zurekin fidatzen, uste dut ez direla zurekin fidatzen. Egun osoz lanean geure aleginez, etxera iristen naiz, hanketako minez, zure aita eta ama bidali ezinez, afaria prestatu balute gutxinez, afaria prestatu balute gutxinez. Afaria prestatu behar dute jator, baina zu jartzen zera erdi erasokor. Aizuri kontatzeko zerbait badaukat hor, gero esango dizut, justu aita dator, gero esango dizut, justu aita dator. Eneritz eta Ane ikusi ditugu, eta ikusi dut hor susperraldi bat Eneritzen aldetik, Zarautzen ikusi genuen txikian ze erantzuteko gaitasun zeukan, eta ikusi dugu berpizten, bereziki bigarren bertso horretan giltza eta da hortxe da biltza, eta bada ezpada hitza. Anerretan Nerea. Lagunak zarete. Herriko merkatariek Gabonetako saskia zozketatzen dute. Zuk Aner, dozena bat txartel erosi zenituen, eta haietako bat Nereari oparitu zenion. Berari tokatu zaio saskia. Lagunak dira, Aner eta Nerea, herriko merkatariek Gabonetako saskia zozketatzen dute, Anerrek dozena bat txartel erosi zituen, eta haietako bat Nereari oparitu zion. Berari tokatu zaio saskia. 3 bertso, 8 txikian Aner hasita. Lagunak izateko zer egin behar den, zer egin nuen ez dut ja ikusten garden. Lagun ona izan nintzen ni ona nabarmen, orain ikusiko da ea zu bazaren. Orain ikusiko da ea zu bazaren. Bertan urdaiazpiko edota turroiak, ardo eta patxarrak, beltzak tamarroiak, kexatzeko dituzu zure arrazoiak. Nahi badezu zuretzat dituzu dira polboroiak, nahi badezu zuretzat
berentzat dira polboroiak. Orduan polboroiak modu zilegian, emango dizkidazu asmo zailegian, ondo sartuko ditut ahoan erdian, ta ez dula egingo dizut aurpegian, ta ez dula egingo dizut aurpegian. Horrek enau jarriko anerpo patxadan, ezaztugu lagunak berez nola garan, baina aurrez abixatuzuk arrapaladan, aurrez betaurrekoak erantzi ditzadan, aurrez betaurrekoak erantzi ditzadan. Beraz ez didazu nahi orain egin kasu, nik mesede latza egin tazuk enbarazu. Laguna etzaraia laguna zinean zu. Gabonen loteria bueltatu zaidazu. Gabonen loteria bueltatu zaidazu. Gure artean bada hainbesteko merim, ta antza sortu denez hainbeste miserim, nere lagun izaten ez dezu nahi segi, loteria oraintxe tokatu zait neri, loteria oraintxe tokatu zait neri. Ederki borobildu du Txalo Nereak, zaparradapean doaz. eta orain artean oso sendo Oso ondo, ikusten ari bai, gara, bai bai. lehenengo ariketan, bai bigarrenean, erne. Bazken bikotea geratzen da, 8 txikiko ariketarako, Andoni eta Oiana izango dira. Kuadrillakoak zarete. Oiana, elkarrekin jatetxeren batean otordua egiten duzuen aldiro, Andonik kexa ugari izaten ditu. Gaur ere, otordua hasi orduko protestan ari da. Kuadrillakoak dira, Andoni eta Oiana, elkarrekin jatetxeren batean otordua egiten duten aldiro, Andonik kexa ugari izaten ditu. Gaur ere, otordua hasi orduko protestan ari da. 3 bertso, 8 txikian Oiana hasita. Lehenengo kutsarila, zegola zikina, gero musak zeukala, zapore ziztrina, dio dela kritiko eta moko fina, etzera exigentea zuzera mizkina, etzera exigentea zuzera mizkina. Mizkin batek kejatik hainbeste ekite, kamareroa ere erdi satelite,
nabari zen taberna etzela elite, patata bisieke hilak dirudite. Patata bisieke hilak dirudite. Keja originala gutxinez otua, baino jatera ez zaude zu derrigortua. Gainera arrabotsa dezunez sortua, beti deskontuakin heltzen da kontua. Beti deskontuakin heltzen da kontua. Diru kontutan dena hobeda motela, zopa eskatu eta oi ere epela. Arazo duna zuzeuzera dena dela, ziur pentsua ere jango zendukela. Ziur pentsua ere jango zendukela. Murtxikatzeko egingo nioke alegin, baina gaurko tordua ez alda atsegin. Emaidazun neretzat hori ustu dedin, bikoitz jaten det eta bapo parregin. Bikoitz jaten det eta bapo parregin. Zure barre algarek badute bai sona, ta ni bertako jaki eskas eta forma. Naiz eta bisatzera gentozen gu ona, ba jakizue arzak ez da horren ona. Ba jakizue arzak ez da horren ona. Txaloak, Jon, hori komentatzen egon gara. Geure artean ze txalo zaparrada jasatzen ari diren, eta publikoa gazteen alde, Bai, eta motiboak ematen ari zaizkie beraien alde egoteko, nire ustez luzimendu ikaragarriarekin ari dira bi gazteak. Eta orain puntuei erantzuteko garaia da, eta hauxe izaten da ariketarik desorekatzaileena. Lehiakortasuna. Lehen puntua, arlo askotan dago lehiakortasuna. Ta horrek guri kentzen digu osasuna. Denek lortuz puntuek duten ondasuna, bukatzean emango dizut erantzuna. Bigarren puntua, lehiak berez ez dauka zertan izan txarra. Senyora sariketan da oso eharra, aldaketa behar da aztuta liskarra, bertso gintzan badegu guk horren beharra. Hirugarren puntua, gaur ez geundeke hemen lehiarik ezean. Lasai, lasai egongo, nintzake etxean,
baina aurrera goaz, ontaz jabetzean, denon asmoak daude gaur txapel beltzean. Ekin diote puntua erantzunari eta hori gabe egin du aurrera, hori ere sinatuko luke. Zailtasun asko daukan ariketa Jon, askotan esan diguzu, bertsolari atzetik aurrera hasten dela, ezta? Pentsatzen? Bai, erortzeko arriskua ekiditea da askotan. Bainat oso ona da erantzuten, hemen aldea egin dezake. Lehen puntua. Bakardadea ez da beti hautatua. Ez da gezurra eman diguzun datua. Batzuen barruraino baitago sartua. Nik asko eskertzen dut zure kontaktua. Bigarrena beinatentzat, jendez inguratuta bakarrik sentitu. Hori askoren gandik sarri dut aditu. Berdin du hasi berri, berdin du aditu. Inguruan lagunak nornaik behar ditu. Eta azkenengo puntua, noizbait jardun altzara bakardade bila. Gaurko plaza izan arren borobila. Taurrean entzuleak agian 6.000. Nere bakardade hau bukatu dadila. Oso ondo erantzun die puntuei, inork ni bezala oinak apuntatzen ari baldin bada, aditu eta aditu bi aldiz erabili du, baina bi adiera desberdinetan hitz polisemikoa da, beraz ez dago potorik. Alaiarentzat gaia, etxeko lanak. Hauxe lehen puntua. Nola moldatzen zara etxeko lanetan. Beti ibili oin naiz ni nere planetan. Nahiago etxean baino ibili kaletan. Ni ere erortzen naiz kontra esanetan. Bigarrena, emakumeen lana zen iraganean. Ta ez aldu segitzen igualtxu planean. Orain begiratuaz gugeu aidanean. Emakume asko dabil doanik lanean. Eta hirugarrena, ezkutuko lan hori ordaindu ezkero. Poltsikoa genuke hotz beharrean bero. Aldaketa handirik ez dugu espero. Ez bada deus egiten esan eta gero. Txalo Zaparra da, azkar, ganoraz eskertzen da. Bai, eta txukun erantzun die puntuei ere. Eneritz Artetxe. Gaia buru osasuna.
Hauxe ba, lehen puntua. Buru osasuna maiz izaten da tabu. Eta azaleratu beharra daukagu. Hainbat jenderi hartu baitiogu kargu. Mikrofono aurrean hortako geragu. Bigarren puntua, landu behar genuke umetan hasitan. Otamairu urtekin ona iritsita, buruak zenbat buelta, neuk zenbat kritika, praktikan jartzekore ondo ez dakita. Eta azken puntua, laguntza eskatzea ez da hain erraza. Eta nori etzaio egun baten pasa, ezin hartua eta botea arnasa, eskatzeko izan nahi nukenik kapaza. Zoragarria iruditu zait, azkeneko erantzun hau, nori etzaio pasa, ezin harturik arnasa, nik ere izan edo eskatzeko kapaza. Gaien artean bada ohalako desoreka bat, batzutan puntuei erantzuteko gai umoretsuak nahiago izaten ditugu bertsolariok. Kontsumismoa. Hauxe lehen puntua. Denetik dugu baina kontsumitzen segi. Beti asko delako ta inoiz gehiegi. Kapritxotan hiltzatzen ditugu bi begi. Gabonak datoz eta ala izan bedi. Hauxe, bigarrena, berria ez da beti hobea izaten. Baina gehienak ez du horixe esaten. Pentsatu propagandak zer lortu dezaken, jada zaildela gure artekoa jasaten. Hirugarrena, gailu guztiek dute iraungitze data. Norberak dauka bere bizitza etapa, naizta dirua heldu oizaigun tantaka, ondo irensten dugu jasotako lata. Andonik ere osatu du berea, eta lehenengo bertsoa ikaragarria, iruditu zait puntuai horrela erantzun behar zaio. Eta harritzen ari gaituzte gazte hauek, ez badute hutsik egiten, erne, bietako bat sartu daiteke eta buruz burukoan. Anerrentzat gaia, etxe bizitza. Hauxe, lehen puntua. Bizilekua beti ezin aukeratu. Ta noren errua den ondo begiratu. Alokairuetara norrezta gidatu. Bide hau beharko da nolabait geratu.
Bigarrena, legeak esaten du eskubide dela. Legea beti bete oi balitz bezala. Legea zer da bada horria papela. Uste dut aldarrika behar litzakela. Hauxe hirugarrena, Aner. Bi etxe dauzkan asko da gure artean. Ba okupa ditzagun ahal izatean, etxean negozio bat den bitartean, guztiok ezkara ta egongo bakea. Badana irabazteko esaten gabiltzena, Jon. Bai, eta txukun ari dira puntuak batzen. Ez dakidana da, gai jartzaileak hasieran gaia ematen die, hori gai jartzailei lana errazteko egiten da, baina egia esan formulazioagatik orain arte lehenengo puntuan denetan esplikatu da gaia bera, orduan redundantea da. Egoismoa, bereko ikeria. Beti gabiltza gure zilborrei begira. Naiz eta diskurtsotan joan urrutira, umilana eginez gaiaren arira, baina maizokerrenak justu hoiek dira. Bigarrena, bestei eskaintzeko behar da denbora. Eta hori soberan ez da egongo ba, pixkat ematen ezin da egin aproba, damutzea alperrik da noski gerora. Eta azken puntua zuretzat, lehen etxi ezkero komunitatea. Hobeto lijoake gure gizartean, alare horri itxi diogu atea, norbere zilborrera beituta pakea. Bueno, Nereak ere osatu du berea, erorialdi nabarmenik gabe, uste dut puntu erantzun hauetan denek euki dituztela goraberak, batzuek bere betian erantzun dituzte, baina orokoarrean esango nuke ez dela ohiko diferentziarik markatzen ari. Hauxe gaia, itxurakeria. Hemen lehen puntua. Zer gara nahi duguna edo nahi dutena. Pantailara begira ainda nabarmena, sinetxi nahi genuke gu hori garena, ta pantaila ez da inoiz ispilu gardena. Hau bigarrena, aurre iritziek maiz azeragina. Indar itxura bada ez da izaten mina,
Jendeak goian zauzka, zu gorantz jakina, horraino iristeko gure alegina. Eta hirugarren puntua, sare sozialetan nagusi itxuran. Ta zenbat auto salmenta laik baten kontura, gero norbera norden egiteko duda, pantailak itzaltzeko unea heldu da. Oianak oso txukun erantzun ditu, nik uste ondoen hiruak kontuan hartuta ondoen egin duena bera izan daitekela, eta lehenengo bertxoko amaiera, pantalla ez da inoiz ispilu gardena, azpimarratu nahi nuke. Kontua da puntu bertsolariak amaiera pentsatuta hasten diela bertxotan, baina kasu honetan ez dute beraiek pentsatzen bukaera, baizik eta bertsoa ja hasita ematen zaie, beraz estrategia erabat desberdina da, eta bertsolari batzuk ez dute asmatzen. Binaka berriro amarreko txikian, adi, gero ganbarara joango direlako bertsolariak. Musikariak zarete. Espetxean kontzertu bat emateko eskaera egin duzue. Baimena emateko joko dituzuen kanten letrak zein diren aurrez jakinarazteko eskatu dizuete espetxeko arduradunek. Musikariak dira, Ane eta Alaia, espetxean kontzertu bat emateko eskaera egin dute, baimena emateko joko dituzten kanten letrak zein diren aurrez jakinarazteko eskatu diete espetxeko arduradunek. Iruna bertso, amarreko txikian Ane hasita. Jarriko ditut tripak eta behazuna, kanpotik entzun dadin gure oihartzuna, bafletan kabitzen alda maitasuna, ez etza izango da nere erantzuna, guri mugarea ez da askatasuna, guri mugak jartzea ez da askatasuna. Nire askatasuna hementxe daramat, gehitu nahi dizkiote bi kordetan zamak, letrak aurrez bidaltzen zenolako lanak, zuri beltzean daude marra hauen gamak, kartzela bat dirudi gure pentagramak, kartzela bat dirudi gure pentagramak. Kartzela izateko ez da diskretua, baina musikak zein du bere sekretua, gure aurka idazten bada dekretua,
nik berdin aseko det barne desertua, kanpoan izango da gure kontzertua, kanpoan izango da gure kontzertua. Egin nahi diozu sartzeari uko, eta aurre zentsura bilakatu luto, babarkatu aukera ez badut gustuko, ez berdina izango da egin eta punto, zer bidaliko dugun ta zer kantatuko, zer bidaliko dugun ta zer kantatuko. Jarriko dizkiegu belarriak ketan, arrakala handi bat sortzeko paretan. Herri hau zaildua da jada gatazketan, dena ematera goaz alaia benetan, ea norkabitzen den gure bafletan, ea norkabitzen den gure bafletan. Bizitza ulertzen dut kantuta aldarri, sormena ez dut inoiz gozeta egarri, ames gaiztotik nahiko nuke iratzarri, kanta dezagun ane beiratuz elkarri, gora herria eta sarri, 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 gora herria eta sarri, sarri, sarri. Zepolitia elkarrekin kantatzen bukatzea, egunerokotasunak lekua izaten du bertso saioetan, eta, bueno, Martuteneko kartzelan Sarriona Indiak bafletan gordeta ies egin zuen hortatik, bueno, debekuak ere izan dira berriki ze kantatu daiteken eta zerrez, eta, bueno, nik uste bertsoaldi poetikoa egin dutela. Jakin berri duzue, zuekin parez pare lan egiten duen eta estimu handia diozuen lankidea tratu txarrengatik salatu dutela. Lankideak dira, Beñat eta Eneritz, jakin berri dute eurekin parez pare lan egiten duen eta estimu handia dioten lankidea tratu txarrengatik salatu dutela. Iruna bertso, 10 txikian, Beñat hasita. Lantoki barruraino, ara udazkena, ustez izan naizena jakiten azkena, albistea entzunda, barruan ez dena.
gizonon artean maiz, hauxe da eskema, normaltzat hartzen dugu, normala ez dena. Bulegoetan gizon, kuadrilla zabala, berria edatu da, aibala, aibala, ondo asko dakigu, ez dela normala, ta agindu diote lana utz dezala, lehenbizikoa izan balitza bezala. Lehenbizikoa ez da atzo gauekoa, enaiz alakoak lehen entzun gabekoa, hain dugu gertukoa, pare-parekoa. Ez baita munstro gaizto bat apartekoa, beti zaten da norbait gure artekoa. Naizta jendea ezten, egin alegina, oraindik ola gaude, da gauza jakina. Lankide bat da beraz, gutarra berdina, eta jendeak berriz sinetsi ezina. Zalantza egiteak ematen dit mina. Berekin bageneukan hainbeste harreman, ta kafe hartzen genuen pareko tabernan. Kafe makinan ere arituak teman. Gizon bat naiz ezia ni bere eskeman. Inori ezin diot leziorik eman. Ados beinat lankide talagun geragu, kafea konpartitzen jardunak ondradu. Eskerrak albiste hau ezten izan tabu, orain tokatuari hartu izanak kargu, azkena izateko balioko aldu. Ze ariketa ederra egin duten, Beñat bai hemen errekonozitu dugu eta zaila izango da Beñaten puntuak eta zehatzea, gainditzea,
ze ondo irudikatzen duen Beñatek bistaz, tabernan jarriz lankidearekin harreman hori, eta zein ederra izan den neri hitzen ahotsa zartatze hori zalantza egiteak mina ematen ziola esan duen. Irakasleak zarete. Ikasturte hasieran migrante familia bateko haur bat etorri zen zuen ikastetxera. Gaur jakinarazi dizuete Europako beste herrialde batera doala. Irakasleak dira Andoni eta Nerea, ikasturte hasieran migrante familia bateko haurra etorri zen euren ikastetxera. Gaur jakinarazi diete Europako beste herrialde batera doala. Iruna bertso, 10 txikian Andoni hasita. Senegaletik irten, ta gorantza joan da, gogor jarraitu duten jarritako langa. Guk hartu genuela eurentzako ganga, ta orain badoa zela, humilki esan da, euren bidean urrats gogor bat izan da. Bai mamedik bazuen behar aina lustre, ta ura ezinaian hainbeste ilustre. Familiak Donostin zenbat buru hauste, ta alde egin dute, tamalez nik uste, objektuak bezala tratatzen dituzte. Erreparatu gabe euren izenean, nik zaintzeko gogoa naiz izan senean. Mamedik tristura bat zuen barrenean, ta ala gertatzen da, gehienean, azten ditugula, joaten direnean. Mamedi 5 senide, aita eta aman, beinola nola heldu, ziren gure gana. Ezin atzera utzi, euren iragana, joan orduko aztu, horixe da dana, beti da hankamotza, gure harrera plana.
naiz eta gogoeta ezin den saiestu, euren etorkizuna Europatik beztu. Konponbidea guztiz ez da gure esku, baina jardun gaitezen goxo eta prestu. Hemen dauden unetan dezaten amestu. Ezer eztunak eztu, zozea amestuko ban, naiz eta beti kontra daukaten denboran. Problema konpontzeko joan behar da gora, arazoa luzatu ez dadin gerora, migranteekin zerbait egin beharko da. Beste ariketan baino apalagoa kaso, nerea irakasle da, segurazki halako kasuak bizita izango du, eta asmatu dute izena jartzen eta historia bat jartzen. Eta orain, Aner eta Oianaren beti gora doazen bi bertsolariren txanda. Tren geltokian txartelarekin arazoak izan dituzue eta segurtasuneko agentengana joan zarete. Euskaraz egin diezue eta segurtasuneko langileek esan dizuete gazteleraz hitz egin ezean ezingo dizuetela ezertan lagundu. Lagunak dira, Aner eta Oiana, tren geltokian txartelarekin arazoak izan dituzte eta segurtasuneko agentengana joan dira. Euskaraz egin diete eta segurtasuneko langileek esan diete gazteleraz hitz egin ezean ezingo dietela ezertan lagundu. Iruna bertso, 10 txikian, Aner hasita. Lehen ere pasa zaigun zenbait horrelako, euskara fobiari aize errelato, eta gu hemen geldi lerda bezelako. Euskaraz nahi dinagu, ala zordelako. Trena joan egingo dun, hau konpontzerako. Trena joan egingo dun, hau konpontzerako. Erdi huts ez hutsak, gaitun gu bi baso, euren ikuspegia delako arazo, gaztelera egin behar, egiteko kaso, elkar ukatzen duten aukerak akaso, euskaraz egin edo zerbitzua jaso, euskaraz egin edo zerbitzua jaso.
eta beti ez dinagu izaten indarrik, tokatu izan zaigun egon leku txarrik, eman nahi nionake tipoai bizkarrik, zerdaraz dakienak ta erdaraz bakarrik, etzeukan ala be hautatu beharrik, etzeukan ala be hautatu beharrik. Guretzat aukeradun askatasun faltsu, belarri prest bezala ere zauden antzu, alemanez bagen biltz, ezunan igualtxu, pentsa ze boteretsu gainetik ze altxu, segurtasun honentzat gugaitun mehatxu, segurtasun honentzat gugaitun mehatxu. Oraindik ala dela, zaildun sinestea, askotan egin ondoren eskea, ta zer aukera gure alde probestea, saltatu trenera igotan non nahi geistea, arklebeke bat hautsi din, eta guk bestea. Arklege bat hautsi din, eta guk bestea. Nik ere hartu dinat trenaren kulunka, ta guretzako multa kontuan apunta, egoera guretzat delako arrunta, hauek ikasterako euskaratik punta, HTA ere iritsiko dunta, HTA ere iritsiko dunta. Euskara izan dute ardatz eta holakotan publikoak errex heltzen du, eta estres linguistikoa izan dute izpide eta legea eta arauak. Da besarkada eder horrekin, lanak amaituta, ganbararen atarikoak amaituta, arratsaldeko 5:00 hasi gara Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala bizitzen ari gara zuzenean. Minutu bat arratsaldeko 7:00 Ilunben Donostian gaude 6.500 lagun batu gara hemen bertsoletasunaz gozatzeko, bertsolarien lanaz gozatzeko. 5 urte esan dugu, Jon aurreko finaletik eta gogoa zegoela, ze moduz doa momenturaino gogoratu etxekoei ganbarakoa, bakarkakoa izango da. Bi gai izango dira, zozketan zenbaki bakoitia izan dutenek gai bat eta bikoitia izan dutenek beste bat, berehala ikusiko dugu, baina gero jakingo dugu buruz durukora ze bi bertsolari sailkatzen diren, baina ze laburpen egingo diegu etxekoari orain bildudan, orain gurekin bat egin duen baten batik. Esango nuke batetik sorpresak, bi gazteenek saioa nola hasi duten harrigarria dela, bestetik Anerrek ere bukaera oso ona egin du, beraz, aurre xamarrean ikusten ditut, gainontzekoan bertsolari guztiak esango nuke bat kenduta lehian. Esango nuke buruz burukorako hautagai oraindik denek izaten jarraitzen dutela, 7 behintzat hor ikusten ditut, nire puntuaketen arabera, eta 10 txikiak ikuste orain arteko arrakastatxuena, beroena izan dela,
eta orain bakarkako espezialista asko ditugu, eta uste dut haietako askok behar dutela bakarkako ikaragarri bat, berezi horietako bat, buruz-burukora sartzeko. Horren zain Ikusgarria izaten den areketa da gainera, bakarkakoa berehala ikusiko duguna. Aurretik esaten gabil, zenbat jende ezagun, zenbat lagun bildu diren ilunben, finala zuzenean jarraitzeko, euretako batekin asko dugun, asko maite dugun batekin dago, Mirari Martirena. Mirari. Gabon edo arratsaldeon, hementxe jarraitzen dugu eta Iñaki Muruarekin gaude. Iñaki, zenolako saioa hemen ilunben ikusten ari garena? Eharra giroa, jendez lepo. Nei gustatzen ari zaidan bereziki iritsi berrien eoten jakitea eta saioak ere bai, irurek ondo. Eta bestela puntuazioz, auskalo ez da, baino veteranok izango dituen seguru asko, goain buruz-burukora pasako diena, baina ikusi behar, bakarka zemuz moldatzen dien, oain bakarkako lana segunda. Gu ere horri begira jarriko gara, eskerrik asko Iñaki, tarte honengatik eta segi saioaz gozatzen. Saiako gaitun, ja ondo suertea aukaten kantu nahi diena. Bortxe Iñaki Murua, eskara elkarrentzun, baina gauza bera esan du. Bueno, ez pentsa. Berakuku eskaitu entzun. Baina gitxi gora bera, betorri barrien jarrera hori aipatu du berak bebai, eta irikita dagoela, zabalik dagoela oraindik buruz-burukorako txartel hori, eta, betiko moduan bakarkako lanun bat beharko dutela bertsolariek, ez da? Hala ere Iñakik, betikoen suposatzen dut Beñat, Alaia, Oianaren izenak izango dituela buruan, eta, posten neurri batean hori ere entzuteak, niri puntuazioak, anerroso aurrean jartzen didatelako egia da, puntuatzen ari garanean, eta hemen 1000 gauza egiten ari gara aldi berean, komentatzen, puntuatzen, eta Euren mezuek erantzuten egoten zara. Milioi bat galdera egiten dizkidolako Joni. Komunera doazenei kasu egiten, baina egia da, sorpresa efektuak batzuetan, puntuaketak puzteko balio dula, eta gehien maite ditudanak ere onartu behar dut, xorrotxago puntuatzen ditudala. Orduan, adibidez, Alaiaren puntuaketan ere ez dut sekula asmatzen, ez? Batztan goregi, bestetan beregi. Baina, nik uste saioa ikaragarri eder doala. Orain, bakarkako espezialista asko ditugu eta esperimentu bat, ez da lehenengo aldia egiten dela hau, alegia bertsoariak binaka igoko dira holtzara, eta bati gai bat jarriko zaio, besteari beste gai bat jarriko zaio, eta hor ikusi beharko dugu, gai bat bestea baino hobea den nabarmen. A priori, ez da izango, ez da espero alakorik, baina gero praktikoki ala izaten da. Finalaurrekoak ikusten egon gara 6 bertsolari, aritu dira bertxotan finalaurrekoetan, eta 8 bertsolarirekin ari gara finala egiten, eta nabaritzen da, bi bertsolari gehiagorekin, kontuan luzatu egiten da, eta ariketak luzeagoak dira, eta gian ez da bez ideia txarra, dinot, ganbaran 8 lagun entzun behar ditugu ariketa egiten, bi gai ezberdinekin dantzan ibiltzea, gero azkanigen, izan daitekelako errepikakorra, batzuen eta bestien bibiek bat egiten badute behintzet. Ganbarako gaian ohikoa da gai nagusi bat izatea, azken urtetan gai zabal xamar bat izaten da, eta elementuak ematen zaizkie. Normalean, 3 bat elementu, edo denborazkoak, ez dakit zer gertatu denean, batzutan sentimentu bat dago, edo batzutan objektu bat, esku bat, gutun bat, zenbat eta bertsolari gehiago kantatu behar duten, 8 kantatu behar badute, zabalago uzten da hori. Eta kasik eozein tematikak kabida eduki dezake. 4 aldiz entzun behar dugunean bertso gai bera, izan daiteke apur bat zabala estuagoa eta objektu horiek edo esplizitatuagoak. Ze moduzko gaiak iruditu zaizkizu, azkar, Jon? Oso ondo, baina beti bezala oreka gaien arteko orekak ez dira errexak izaten, suposatzen da kompensatorioa izaten dela, alegia gai bat oso kontrara tokatzen baldin bazaio gai bati, urrengoan oso alde tokatzeko pentsatuak daudela. Ganbarako lanekin hasiko gara, Ane Labaka izango da lehen bertsolaria.
Hauxe da ba, zuretzako ganbarako gaia. Kazetaria zara. 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, olio ipurdia jarri zaizu. Kazetaria zara, 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, olio ipurdia jarri zaizu. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Dagokin gunagatik, zegai ederra. Bai, kasu honetan pertsonaia argi dago, kazetaria, eta olio ipurdia sorrarazi dion testigantzaren bat. Orduan, orain bertsolariaren lana da, bertsoa pentsatu horretik, ze tematikari lotuko zaion olio ipurdi hori, zirrara hori, azkenean olio ipurdiak sorpresa dakar, nazka, hozkia, eta, bueno, izan daiteke... Emozioa bai askotan. Izan daiteke zerbait oso bortitza, ez ustekoa, edo gertukoa ere, ez ustean harpatzen dula gertutasuna, gertutasun bategatik. Ze pentsatzen ebiliko da, orain, Jore? Momentu honetan, 3. bertsoa nola itxi edo, eta hori pentsatzen duenean, seguraski, kantatuko du lehenengo bertsoaren bukaera pentsatuta edukiko du, eta orain hartuko ditu abeak, alegia oinak, errimatzen duten hitzak hartuko ditu, eta gero bertsoa kantatu ala osatuko du. Hanek joera bat badu, halako sustantiboak inor baino gehiago erabiltzen ditu, eta bertsoa eskuinerantz eskoratzen zaio. Emakume bat neukan aurrean, giroa joan da lurrunduz, elkarren gana hurbildu gera, ez sarri gisa urrunduz, horren natural, horren barrutik, elkarrizketa eunduz, ni galderetan saiatzen nintzen, maiz erantzunak bigunduz, nastu ote gera munduz, malko bat 3 segunduz, emakumea mintzatu baitzait, eta ez itzulinguruz, erditze gelan jasan daiteken, violentziari buruz, erditze gelan jasan daiteken, violentziari buruz. Biak batera galtzen joan naiz, rimela eta karmina, gaur kafetegi txiki honetan, ez zait kabitzen samina. Isilik
nik entzuteko. Egina det alegina, ta pentsatu det ai honi buruz, sarri jardungo bagina, denez momentu sorgina. Pozgarria naiz gordina, kazetari lez grabagailuak, bilduko du erdi mina, nik ere berdin bizi izana, ta hitzak jarri ezina. Nik ere berdin bizi izana, ta hitzak jarri ezina. Gogoratzen dut ospitalea, hain aseptikoa itxa, ginekologo andreak zorrotz, gazteleraz bere hitza. Kostata baina azkenerako, heldu zitzaigun bizitza, gaur beste bati hau entzutea, egin zait horren bortitza. Isiltzea zen baldintza, hau jasotzeko langintza. Emakumeok urte luzetan, ala egin nahian gabiltza, gure minetan barneratzea, ez aldakazetaritza, gure minetan barneratzea, ez aldakazetaritza. Amaitu ditu lanak. Zelan indarkeria obstetrikoa izpide hartu, normalean mahai gainean egoten ez den indarkeria mota bat, biztanleriaren erdiarentzat kasi existitzen ez zitzaiguna. Bueno, kasetari moduen esangotzeko ze bat, Jon, tarkatu, Gero segi iruzkinarekin. Kasetari moduen esangot, kasetariaren lana zein dan esaten egondalako, bestelako analisi bat eta bestelako begi batzutatik ikusten dut guztia, Jon dabil errimekin eta berbekin eta potoekin eta begiren abil ze jende dauen hemen, ze jende dauen bertsolariak animatzen, ze gazte dauden momentu honetan oholtza gainean. Emakumeak gehiengoak dira gaur oholtza gainean. Nahi eta ez dut esan orain arte emakumeak gehiengoa direla, gauza ez arrunt baten moduen esaten egon garalako. Iruditzen zaidalako azken urteetan egindako lana ikaragarria dela eta hortxe dauela. Eta emakume hauek guztiek ezagutzen ditugunak oso merezita dutela horregoti eta bar eta gaztiekaz beste horren beste. Zenbat aberazten duen onelako bertsoaldi batek, onelako ikuspegi batek, onelako ikuspuntu batek, eta gaztiek dakartenak bebai, hau guztia, arte disiplina, eta esango nuke, gizartea bere bebai. Hau esaten zut, Euskal Kazetari moduen oso arro egoteko moduko edalako hau dana, eta ikusle moduen olioipurdia jartzen zaidalako, gai batetik tiraka zer egiteko gai diren erakusten dutenean. Eta ikaragarri ederra izan da, aneren bertsoaldia, gero hemen puntuak egongo direlako gora eta bera, eta hobeto egin du batek eta bestiek, baina iruditzen zait gaur guztiok irabaziko dugula, eta aurrera egin dabe, zer esanik ez, ikaragarri gozagarria da, hau dana, Jon. Dudari gabe. Batetik egin duen nereak, anek,
bazirudien empatia ariketa bat egiten ari zela kaztari bezala, baina ez, arago joan da, jabetze momentu bat izan da, eureka momentu bat non konturatu den, kontatzen ari zaizkidan hau, niri ere gertatu zen, eta ez nuen violentzia bezala interpretatu. Oso justifikatua Olio Ipurdia, kazetari bezala ere oso ondo, bai. Beñat Gaztelumendi? Hauxe da, Beñat, Ganbarako gaia. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Bueno, ikerlariaren paperean, ikerlari zientifikoa izan daiteke, ala ikerlari, detektiberantza, kazetaritzarekin ere loturaren bat egin dezake, bera ikusentzunezkoen mundutik etorrita, joera eduki dezake harako. Ikerlari zientifiko baten paperean ere gaixotasun bati sendabidea topatu dionaren paperean ere egin dezake. Pentsatzen ikusten dugu, bertsolaria zen momentu esaten gabiltzena, txapela dakar, Beñatek. Bai. Eta bakarkakoak kantatzen espezialista da, benetan zerbaitetan ona baldin bada Beñat hortan. Pisua dauka, horrek? 3 bertso dira, eta puntuaketak puntu erantzuneko 3 bertsoek aina balio du, ez gehiago ez gutxiago, baina karga handia du, saioaren amaieran da, eta esan nuke epaileek ere alde handiagoak markatu hoi dituztela, proba sueltuago edo epaitzen dutela. Beñatengan oso ezaugarri kuriosoa da, lehenengo bertsoa botatzeko, esango nuke ohikoa baino denbora pixka bat gehiago hartzen duela, arautua baitago, pasatu dezaketen denbora gehiengoa, bestela zigortu egiten dituzte, baina gero 3 bertsoak elkarren segidan botatzen ditu. Eta Beñatek gaitasun harrigarria du inongo poesiatara desbideratu gabe, irudiak sortzeko, oso lurtarrak, baina aldi berean oso pertinenteak direnak. Jurre baso abizena, izatez badut nibela, soziolinguista ofizioz, ez nuen ustenik bela, aztertu dut euskalgintza, dabilela, kaleko erabilera, ta sentipenak bestela, naizta ikerketa sarri, bilakatzen den orbela, jendaurrean aurkeztu dut, jendea ez da ergela, susmoa baneukan eta gaur frogatu dut horrela, aurrera joan nahi eta atzerantza goazela. Aseratik banituen 3 hipotesi, teoria eta marko, irakurgaita sintesi,
txepetxek egindakoa, lehenago nuen miretsi, baina sakondu genezan, propio gintuzten ezi. Hizkuntza bizi gai dugu, eta ezin dugu etxi. Azken urteetan dena da ordea parentesi. Bihar gutxi izango gara, eta gutxiago etzi. Uste dut agintariek ez didatela sinetsi. Oraindik ere burua ala daukat irakiten, nola iritsiko garen, ez denez erraz jakiten. Hizkuntzak dena behar du, kontzientzita erabilpen, naizta marketing kanpaina, gehiegi diren egiten. Berdina esaten gabiltz, ni eta 3-4 kirten, naizta ikerketa hitza, aho darabilten. Zirkulo itxiontatik, azkar behar dugu irten, nahikoa ikertu dugu, has gaitezen eragiten. Zari dagoen jendea kantatzen alduen guztietan zer hartzaile ikaragarri ederra dago, Beñatek uste dut oso ondo egin duen zerbait dela, oso bidea hain ondo markatu du, askotan publikoak bukatu dizkiola bertsoak. Publikoak badu jolas hori, bertsolariak esango duena asmatzeko jolas hori, eta jakina oskideak diren hitzak asmatzen baldin baditu, norabidea ere asmatu dezake. Eta Beñatek hor geldialdi bat egiten zuen oina kantatu aurretik, utsuneak beteko ariketa bat zirudien, eta harrigarria nola publikoak asmatzen zuen. Eta gero bakoitzaren estiloa batzuk hasita amaitu, 3 bertso oso hasiera eta amaierarekin egiten dituztelako, oso ulergarriak, eta beste batzuk kontakizun oso bat ekartzen dizute. Orduen, lehenenguen, Tinot, nik askotan esaten diot, Joni, zer da, jarraitzen du, eta gero kontakizunak hartzen du, zentzun hori guztia, ezta? Eta danok egon gara, ia lehenengoen zer, bigarrena nia zer, eta danok egon gara ia 3. zelan amaitzen zen. Bai, lehenengo bertsoa egia esan ez zait gehiegi gustatu, pixka bat galduta ere bazebilela iruditu zait, gero bigarrenean esango nuke enkarrilatu dula, nola josi ditun, ikerketaren arlokoak diren oinak, hipotesi, sintesi, naizta aitxatxi euki, eta gero txepetx aipatu du, soziolinguistikari buruzko ikerketa bat izan da, ze izen hobe, Iurrebaso bera ere aipatu du hasieran, oso sinesgarri egiten du, naiz eta bertso horren bukaera justu zen ez diotela sinetxi, Bihar hiztun gutxi izango gara eta gutxiago etzi.
Bueno, Aitziberri begiren hau, jende ezagun asko, aktorea, eta, bueno, politikari asko ikusi ditugu, Ikusiko zenituen, zenik burua makurtuta nabil. Zu landalan zabiltzen da ni begiren nabil, bestak beste herrialdeko aldun nagusia badau, bueno, bestelako politikariak bai. Neri interesaren zaidan persona hemen. Hementxe, badator, Alaia Martin. Alaiak oso ondo ikasia du lekzioa ikusten duzuen bezala modu pausatuan igotzen ditu eskilarak. Txorakeri bat dirudi, baina kartzelan jendeak txalotu egiten du zatozenean, horrek ematen du alako euforia bat, urduritasun bat, oso ohikoa da azeleratzea, eta urduritasunari esfortzutxo hori. Gorputzari esateko lasai, lasai gaude. Gorputzak esaten dizu, egin iesi, zoaz. Eta zuk gorputzari esaten ez edez, oholtza gainera jun eta kantatu behar dut. Nik esango nuke, hemen zu benetan zabiltzelako puntuak eta biltzen eta oin guztiak eta jasotzen, nik bai esango nuke Beñatek asko zuela jokoan buruzurukorako eta Alaiak bai. Nik orain arte hobian ikusi dutena, eta ia zer gertatzen den ganbarakoan. Unlexe dio Gaiak. Kazetaria zara. 30 urtez jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean olio ipurdia jarri zaizu. Kazetaria zara, 30 urtez jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean olio ipurdia jarri zaizu. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Gai honek ona baldin badu zerbait da gorputz bat dagoela. Gaia haragira ekartzen du eta horrek aterrizatzen ere laguntzen du, ez erreakzio fisiko dago gorputzean sortzen dena, eta uste dut horrek unkidura mailaren norabidea ekartzen digula kontakizun humano bat egiten du. Esango nuke ikerlariarena baino dezentez gehiago usteen zaidala formulazio aldetik. Esango nuke nik bebai, eta apurtxu eta esaten gabiltzen bakoitzaren estiloa hasierako agurretik argi geratu dana. Batzuk zelan dut ekarri duten eta intentzioak zehera bakoitzak berera ekarrita egin duen, eta badabil era oso poetikoan, Alaia, arratsalde osoan. Bai, hori nik ere aurre ikusten dut, Beñatek zehaztasuna duen bezala bertute nagusi, Alaiak, humoreko eta humore absurdurako joera hori, baina bakarka hori aparkatu eta poesiara salto egiten dakien pertsona bada, oso kompletoa da, eta esango nuke bakarkako 3 espezialistak elkarren segidan tokatu diela Oianarekin batera. Kazetarion beldurra da beti horri txuria, gaur pantailaren aurrean horren nago urduria. Hitzak ez dira soilik hitz, sarri dira bisturia, ta oraindik gogoan dut tabernako irudia. Euskal Herria kokatzen ari da mapa mundia, ze iragan izan dugun hautsitako araudia, eta orain hemen nago, hitza da nire zubia, sabel barrenean ere
Maria. Euskal Herriak iragan bat baitu oso mingotxa, oraindik luzatzen dugu iraganaren morrontza. Torturatua izan zen, jasan zuen ziegen hotza, eta betiko apurtu omen zitzaion bihotza. Elektrodoak ipini, lepoan estutu poltsa, ta gero egon isilik eta sinatu aitortza. Ta orain ni hemen nago, erdizka daukat kokotxa, nola transkribatuko dut bere dardara hotsa. Batzuk kargu altuetan, babes penalen gerizan, beste batzuk ziegatan, esperantza baten eizan. Horrela izan da kontua, euskal politika gintzan, naiz dena ahaztu nahi dugun, pasatu ez balitz gisan. Topatu nituen bere, mila tristura ta hitzan, ta gindua eman zidan, duinki zabaldu nitzan. Portadan titularra da, justu hola komen izan, hemen biktima guztiak ez dira berdinak izan. Txalo zaparra da ikaragarria, da hori ipurdia gaian bakarrik ez, Gauri ere jarri zaigo. Hori transmititzeko gaitasuna badu alaiak, eta bete-betean asmatu duela, esango nuke. Torturak gai moduan, gordina gaia inundik ere, eta bigarren bertsoan, batetik zigetako hotza, eta pentsa erdi-erdian joan dela, eta betiko apurtu egin zitzaion bihotza. Beste edozeinentzat
bukaerako ideia dena Alaiarentzat betelan hutsa da, eta segitu egin du poltsa, eta gero sinatzeko jarri diote aitortza, eta dardarka jarri zaioko kotxa, eta nola transkribatuko dut dardarra hotza. Hori, pentsatzen egon naizelako zerk unkitu alzaitu horren beste, eta bakoitzaren kontu bat izango da, ezta? Baina bada, iruditzen zait, gaiari erantzuteko sekulako erantzuna, eta esan duena, Olloi Purdi hori, badanok egon garen bigarren bertsuegaz, momentu baten ikusten zen publikoen bai baten bat puske ia zer gertatzen den, berdin egarrez, jon emozionatu egiten da guztiekin, baina arrebarekin zer esanik ez. Lausotu zait, ikaragarria iruditu zait. Ederra. Neretzat, txartel, buruzburukorako txartela irabazi du bakarkakonekin. Nik esango nuke aurretik nahiko bideratuta egon dela, baina ikaragarri ederra egin duen ariketa. Entzun ditugun hirurak, esaten gabiltz, hiru bakarkako bikain entzun ditugun, baina, Olloi Purdi hori jarri digu Alaiak eta zenbat eskertzen dan. Badator, Eneritz Artetxe. Eta ikerlariaren gaia izango du. Garrantzitsua da, gorputzari momentu honetan behar duen arnasa ematea, da ikusi nola gai jartzaileak ere eman egiten dion denbora hori badaki, oso ondo ezagutzen du zein diren beharrak, eta bai, esan da gero. Eneritz Artetxe. Harrigarria, Eneritzek egin duen txapelketa, ea bakarkako eder batekin borobiltzen du. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Gaiak 3 elementu ditu, batetik ikerlaria, bestetik ikergaia. Ikergaia da gakoa, asmatu ezkero zein den ikergaioi, nik uste publikoak segituan identifikatuko lukeela, eta gero bigarren zati bat du, zeresan handia eman duela, beraz, edo polemikaz zipriztinduta egonda, edo hain izan da aurkikuntza handia, albiste asko izan dituela, oi hartzun zabala izan duela. Momentu honetan, danok jartzen gara euren azalien, eta pentsatzen dugu, zer izan godan hau, 6.500 lagun daude hemen. 2.400 lagunen aurrien, bakarkako bat, final aurrekoen kantatziek, ematen badu horrelako, beldur bat eta amildegi bat, ze izango dau, 6.500 lagunen aurrien kantatzie, esaten gabiltzena, sekulako irakasgaia izango dau bertsolari guztientzat, onelako final baten parte hartu, eta hau guztia egin. Baina momentu honetan, Eneritz bere buruko gela ilun horretan ari da, linternarekin, ea ze ikergai hori zein den, eta bere barrura begira dago, kanpora ez du asko begiratuko ez da komeni. Hori bai, esertzen den momentuan, jarri da dila begira, ze plaza hau ez da askotan errepikatuko. Eta tesia enitun egin korrika, ta geroztik ere nabil, horma berari harrika, berez interesgarria da euskaldunon taktika, gaurkotasunez baikaude, ia leporaino jarrita, baina berriro jasodet, espero gabe kritikan, lurzoru arriskutsua
baita soziolinguistika, lurzoru arriskutsua, baita soziolinguistika. Unibertsitateak du berez 11 botere, izan behar lukelako herritarrentzat mesede. Urteetan bihurtu naiz kaletako errege, eta 1000 datu biltzen, ibili naiz nahiko trebe. Berez naiz behar genuken, gure hizkuntzaren titere. Euskara galtzen ari da, arnas guneetan ere. Euskara galtzen ari da, arnas guneetan ere. Plazari plaza dabiltza, bertsolariak kantari, musikari ta idazle, eragiten sormenari, baina mundu hau geratu, zaigu igual pixkat handi, eta borroka egiteko, zenbat herritar nagi. Jardiezaiogun arreta, berrian titularrari, eragile izateko, ta ez soilik teknikari. Eragile izateko, ta ez soilik teknikari. Ederra lana, neritzena. Bai, eta Maialen Lujanbioren doinu bat aukeratu du, berak plazaratu zuen, alako kalejira doinu bat da, oso, esango nuke badula kutsu alai bat, naiz eta justu karkako gaietan hartzen duen alako trascendentzia bat ere. Beste ikerketa soziolinguistiko bat, Euskara buruzko bertsua baina ezberdinak izan dien. Bai, nik uste ikerketaren mundu hori ez daola hain esplotatua, zenbat pelikula daude kazetaritzari buruz, edo gutxi gora bera ulertu dezakegu kazetari batek egunerokoan egiten duen lana, ikerlari batek zer egiten duen, nik uste arrotzago zaigula horregatik aldea, ez? Soziolinguistika uste dut
azertu bat dela, gaur txalotuenak izan dien bertsoak euskarari buruzkoak izan dira, justu hemen elkartzen garen pertsonak sentsibilitate berezi bat daukagu euskararekiko, beraz, estrategia aldetik bikaina da. Egun handia da gure hizkuntzarentzat, gure kulturarentzat honelako final bat, honelako giroan egitea, eta guretzat ohikoa izango da hau, Jon, baina ikaragarria da. Beste edozein lekutatik datorrenak esan da, benetan gai bat emonda hau egiteko kapaz dira. Artista hauek ikaragarria dalako ikusten ari garenat egiten ari direna. Bueno, esan dugu, Andoni Rekondo eta Aner Peritz izan aldirela 25 urtetik berako, txapela jazteko hautagaiak. Eta biak leian daude, pentsatzen nuen argiago egongo zela, baina... Hauxe, zuretzako ganbarako gaia. Kazetaria zara. 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, oilo ipurdia jarri zaizu. Kazetaria zara, 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, oilo ipurdia jarri zaizu. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Esan genuen, Jon, final aurrekoan, arrasaten finalerako txartela lortu zuenean, izugarri gustatu zitzaigun, ze jardun eta ze jarrerarekin aritu zen, eta beste horren beste, final nagusian. Bai, akaso Aner eta Andonik daukaten txapelketa, barru txapelketa hontan, diferentzia markatu dezakena a priori, bai izan daitekela ganbarako lan hau. Aner espezialista badugu bakarkakotan, eta Andoniren esango genuke indarguneak ofiziotakoak dira, entzun erantzuneko jardun hortan badu aparteko grazia bat, gauzak formulatzeko halako intuizio bat hernaniarrek eta izaten dutena, lantzen dutena, eta bakarkakoetan, akaso, berez gaztetasunak desbentaja bezala jokatzen du. Naiz eta aldarri potoloak egiteko ere bentaja bat izan daiteke. Baina gaurko gaiek esan dute badakatela ñabarduren eta sentiberatasunaren beste eskaera bat. Itzez jasota elkar banatu nahi genuenez jakintza, gure herrian zabaldu nahian, itzezko eguzki printza. Batzuentzako presentea da, hain beltza ta hain bortitza, elkarrizketak 11 egin, ditut kazetari gisa, ta gaur mudatu zait hitza, ta gaur mudatu zait hitza. Palestinatik etorritako batzuk Hernanin dabiltza, eta guztia zartatzeko gai da tokiko kazetaritza. Eta guztia zartatzeko gai da tokiko kazetaritza. Lehen kafea atera diet,
eta giroa aparta, ia isildu ere eginda, tabernako zalaparta. Palestinako berri zakarrak, berekin mina dakarta, orain artean naizta ikusi, herrian mila pankarta, beti bezala zeharka, beti bezala zeharka. Begiradakin sumatu ditut, laguntzari deia darka, eta lehen aldiz jarri zaizkit gaur, neri eskuak dardarka. Eta lehen aldiz jarri zaizkit gaur, neri eskuak dardarka. Nere unkidura zer da ba hemen, hipokresia gezurra, nor izan da ba tarte honetan, euren ametsen lapurra. Gaur hitz eginda naizta geroa, eurek ez izan ziurra, neri bederen blaitu begiak, eta sikatu zintzurra, hitzek bihotz mintza urra, hitzek bihotz mintza urra. Naiz eta hitzok ematen duten, benetan diot beldurra. Reportajean emango diet nik dezakedan apurra. Reportajean emango diet nik dezakedan apurra. Bandoniren agurra jendeari bebai, jendearen maitasuna eta babesa sentituko zituen seguru. Sentituko altzituen, bai. Lehenengo bertsoalditik, oso aldeko jarrera jendearena, gazteak babesten bebai, eta eurek erantzun bikain egin dute. Bereziki nabarmentzekoa edo, bigarren bertsoan, ere ustez, bertsolariak egin behar ditualako autu batzuk oinei dagokionez, errimatzen duten hitzak, adibidez berak azkeneko puntua eskuak dardarka hartu duenean, arka edo aka errimatu, presaka, zapata, taupaka, bazituen hor hainbat errima, baina ez, erabaki du dardarka hortan, RK hori mantentzea, eta halaxe, dardarka, deiadarka, pankarta, zalaparta, marka, benetan zailtasun ekstra bat exigitzen diote zenbait bertsolarik bere buruari, ez da hori bereziki saritzen epaileen gandik, baina esango nuke epe luzera, zure buruari hori exigitzen baldin badiozu, hori seinale da gerora ere bertsolari bezala azitzen jongo zehala, inoiz ere erreskerira jo gabe, erori gabe. Esango nuke bere gaurko bertsoaldietan apalena hause izan dela, eta esan dugun txapelketa interno hontan, Aner datorkigu,
a priori txapelduna izango gaitzailagoakin. dugulako herrialdeko txapelduna eta 25 urtetik berako bertsolari honena ere sarituko da. Aner Peritz, jarraitzaile mordoa. Nik uste orain ikusi dituela, kaso orain arte konzentratuago zen, lagunak dauzka arroxez jantzita. Ausardia behintzat erakutsi du, Anerrek. Euskitze. Arratsalde bikaina. Ikaragarria, bai, harritu nahu gala ere konzentrazio gorena behar luken momentu honetan publikoa begiratzea, baina... Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Esan dugu adina handicap bat izan daiteke dela. Hala ere, baldin eta asmatzen baldin badu ikerketa hori, adibidez, genero gaietako queer teoriai buruz enkuadratzen, maskulinidadeari buruzko ikerketaren bat egiten, halako zerbaiti buruz edo familia ereduari, harreman polimaitasunari buruz, ezakit, ekartzen baldin badu bere interesgune batera, nik uste sekulako leherketa sorra dezakela. Minututxo bat izaten da, eta esan dugun bezala bilaketa hau ez da hainbeste bertsoa prestatzeko baizik eta gaia zentratzeko, eta ikusten den bezala zalantza hori ez da? Bai, zalantza ere badago, halakotan ez da zer gertatzen, errepikatzen da, eta ez da beharrik izan, duda konkretu bat izan du. Doinua ere aurrez pentsatuta izaten da normalean, eta ez usteko hondirik ezean aurrez pentsatutako hartan egiten du. Ikusiko dugu bakarkako bikaina ateratzen ote zaion. Hortxe, txapela, jantziko dutenak. Arantza Zuloidi eta Patxi Goikolea. Hori da. Antropologian ez da dena suabea izaten, badakigu ze aukera gizarteak kenditzaken. Ni lehendik nabil hemen, ta ikertu ala aurten, ala nahi gabe sartu naiz, zulo sakon xamar baten. Bertsogintza ikertu dut, dena ez baita jakiten, ta ondorioak ez dira, erabat eroso irten, gizonek ez dietela, beste lekurik egiten. Orain harritu zarete, baina lehendik zenekite. Sistema bat dau ere, eta sistema bat kate, izan leiketa kateak, austurak jasan ditzake, lehendik transfeministek, indarreta borondate,
barrutik esan dituzte, 11 kontu jotake, kontrako eztarritik ere, izan zen zerbaiten parte, politikara eskaintzen du, hainbatek ahotsta arte, baina jendea mundua, prentsa egonda aparte, euren zigilu bat, ipini diodan arte. Datuak atera ditut, egokitzen zen bezala, zein den gizonek plazetan, betetzen duten partzela, edo emakumeentzat, zein kuirrentzako kartzela, ta orain sortu ote da, horren gatazka itzela. Sentitzen dut zuengatik, datorrena datorrela, isilduak ahoskatzen, segiko dugu horrela. Hori dauka sistema honek, alaxe izaten dela, ta esaten ez diren asko, ere egiak direla. Baner, Peritz, Manterola euskitze. Bueno, arro egoteko moduan badago, Baner. Bai. Esan dugu agurrean nola doinu klasiko bat aukeratu duen testu moderno bat sartzeko, eta berriro ere, esan dezakegu gauza, 81ko Habanera famatu hura, bertxotan 1000 aldiz kantatua dena, eta hain modako izan da gero, erabiltzeari utzi zitzaion, eta ara, berriro ere ekarri dute. Oso bitxia da, fijatzen baldin bagera Anerren bertso hauetan, nola bere autua den bigarren pertsonan kantatzea, ez? Denek zenekiten, denek zekiten esango lukete beste bertsolariek, baina Anerrek badu joera bat interpelatzeko. Aurrez aurre esaten ditu, austalia da, gazte oi zaion ezaugarri bat da hori, eta... Bere ahotsa erabiltzen du, gertatu zen, Zarautzen agurreko bertsoarekin izan duen oi hartzun hori guztia bebai, eta orain, ikusten da, esaten egon garana, bestelako aire batzuk, bestelako eredu batzuk, bestelako gorputz batzuk, bestelako mezu batzuk, eta bada, Aner horretan, indarra jartzen duena, eta ahots hori erabiltzen duena, daukan bosgorail hori erabiltzen duena, eta esan gozatu egiten dugu, berarekin, eta ederra izan da, final honetan bera entzuti ebe bai. Bai, nire ustez bakarkako honekin, bai Andoniren aurretik jarriko litzatekela, nire puntuaketetan behintzat alaxe dago. Ez akaso lehenengo hiruek daramaten erregulartasun berarekin, baina haze finala. Nire Alustundoren txanda izango da, gero Oiana Iguaranen ganbarakoarekin amaituko dugu ariketa, eta gero jakingo dugu, buruz buruko bi bertsolariak zeintzuk izango diren. Kartzelak balio du, saio txar ustezko bati buelta emateko, ikusiko dugu Nereak bere burua topatu ote duen kartzelako honetan, deskuadratzeko ere balio du, beste zenbaiti saiotik ateratzeko. Kazetaria zara. 30 urtez jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, oilo ipurdia jarri zaizu.
Kazetaria zara, 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean oilo ipurdia jarri zaizu. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Esan badut esan, gehienek ez dutela bigarren persona hau erabiltzen, hemen dugu hori egin dezaken beste pertsona bat. Nereak ere oso estilo zuzena, esango genuke zenbaitetan punkia ere badu. Ez da inondik ere alaiak, beinatek edo anek daukan testuen zuzentasun, koherentzia eta elegantzi estetiko hori heltzera, ez da heltzen, baina bertsoa modu oso praktikoan eginez eta publikoaren gana oso errez iristen da, eta mezuak bai ditula brillanteak, bada buru divergente bat, ohikotasunetik ateratzen dena. Eta ganoraz egiten du, bertxotan hori hartzaileak ere eskertzen du, ahotsa ederra daukabe bai. Bai, egia esan belaunaldi ederra izan zen, 81 bateko ura, bertsolari asko... Zebridalako. Bai, baina egia da, Beñat eta Alaiaren belaunaldian akaso nabarmen ziren beraiek onenak eta elkarren arteko lehia batzen, hemen Gurrutxaga, Uranga, Izagirre, Mineu, Ekaizgoikoetxea, bertsori asko dira finalaren bueltan, Euskal Herriko finalaren bueltan ibili direnak, eta, elkarren kompetentzia horrek beti hortzak estutzera eta garamatza, eta nik uste Nereak bigarren loraldi bat bizi izan duela, batez ere Alduntze bertso eskolan topatu duelako, agian falta zitzaion pieza, ez? Emakume asko bertsolaritza utzi dute oso ondo jakin gabe pentsatuz beraien erabaki hutsa zela, eta beste batzuk oantxena egidea, ez? Onintza bezala edo Nerea bezala bere lekua aurkitzen. Naiz nere lana sarri askotan bihurtu zaidan kaiola, gaur eta horkin bat dut parez pare, naiz inori ez ajola. Lehenengo esan dit pasatu zula, Gibraltarreko kontrola, ezin da ahaztu inola, miseri asko dagola, eta alboan daukamamedi, jalerdea dariola. Ikasturte hontan aldatuko du bere bigarren eskola, bere bigarren eskola. Esan didate zein nahi tokitan, izaten gera etorkin, naiz eta gure eguneroko martxari gogotsu ekin, kokatu ezin da ibiltzen gera, nola zebrak Serengetin, eta horrek eman dit min, familiak zenbat samin,
naiz denok garen ezkerrekoak, hain ireki eta hain fin. Logelatxo bat partekatzen du, beste famili batekin, beste famili batekin. Bos lagundenak kuarto batean, ez da hauntzaren ez dula, Europarantza zuzendu behar, dute argatik brujula, egin diegun ongi etorri, hori ez baita mardula, hain sentitu naiz ahula, ta malkoa darigula, sentitu arren ez dut pentsatzen kanbiatzerik sekula. Eurak miserin biziarren guk lasailo egingo dugula, lasailo egingo dugula. Nereak asmatu du lotzen, 10ko txikian Andonirekin egin duen ariketa hartan gaitzat ematen zioten gazte migrante ura, bere bakarkako protagonistarekin halako keinu bat eginez. Egia da, zenbaitetan, bertsolariak oso present duela gertatu den bertsoaldi hori, buelta eta buelta ibili baitzaio kartzelako ganbarako denbora hortan zehar, ez ordea publikoak geroztik beste lau bakarkako entzun ditu, eta bai, nola zen, Mamedi ura badu buruan, baina kosteiten zaio gogoratzea, orduan. Gertatzen zaigu geuri bai, esango nuke. Zuk badakizulako zezabiltzen dezaten, baina beste gauza batzu gertatu di, etartien. Baina, buelta eta buelta ibili da bitartean Nerea, eta fresko dauka bereak. Apustu bat da, oso ondo eginezkero adibidez hortan Jon Euria da, delizia bat, saio guztian arilkatzen ditu aurretik gertatutakoa. Beste bertsolariek botatakoei ere referentzia egiten die, kapazitatea du kontzentratuta egoteko bere saioan ez ezik besteenean ere. Egin du berea. Burukora, joan aurretik azken ganbarako, azken bakarkako lana geratzen da, Oiana Iguaran, holtza gainera datorren bertsolaria izango da horren ardura daukana. Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala bizitzen ari gara Donostian ilunben zuzenean. Arratsaldeko 8 eta 14 minutu dira, ganbarako hau entzun eta gero albistegientzat etarte txiki bat hartuko dugu, eta gero jarraituko dugu, baina Jon, zure puntu guztiak zenbatzen hasi beharko gara, pista bat emateko etxekuei, orain arte zer izan da hau, eta laburpen txiki bat egiteko buruz burukoaren aurretik. Oiana Iguaranen txanda. Oiana Iguaran. Hauxe Oianarentzako gaia. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. Ikerlaria zara. Aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Askok ezingo dute gauza bera esan, baina kasu honetan Oianak bi gaietara eskarmentua bazeukan.
batetik kazetari lanak edo egiten ikusi dugu, baina bereziki ikerlaria da bera, tesia abiatutakoa, bertsolaritzan jarri ohi diren gaiei buruzko ikerlan bat dauka, agenda edo deituko genioken kazetaritzan. Zein interesgarria helduko balio? Oso, bai, bere garaian mintzolako beka batekin edo Eusko Jaurlaritzako beka batekin jardun zuen ikertzen, baina gero telebista munduan jauzi bat egin zuen eta bi gauzak aldi berean ezin baitira egin. Nik uste pausatua daukala eta momentu honetan jakinen dago, esango genuke ikerlarien munduan inguratuta, beraz gaiaz asko daki. Ganbarako oso nahi izan da, aukerak izango lituzke buruz burukorako, Oianak oso ondo ikusi dugu, beti gora esan duzu, datorrela, baina oso ondo dabil bertxotan. Dudari gabe, Oiana hautagaietako bat da, Alaia, Ane eta Oianaren artean ikusten dut nik lehia estuena. Akaso horietan Alaia apurtxo bat aurretik, baina Anek ere bakarkako ikaragarria egin du, eta Oiana ere espezialista da bakarkakotan. Eta badakizun guk doinu bat dugula buruan, gaurkoan ez dugu esango, ez esatearen poderioz inbokatzen dugu. Erizain izan nahi nuen, zaintzan jarriz mila doai, baina zaintzak amargarren lehentasunean darrai. Eta pertsonak baztertzen nola enuen nahi jarrai, nola enuen nahi jarrai, doktoretza eginta ai. Osakidetzan tratua, aldiro ez da aingalai, emaitzak atera dira, jendea ez dago lasai, gaur artetzen begiratu, edo etzen begiratu nahi, edo etzen begiratu nahi, jendea ez dago lasai. Ta txosten politak dira, zuloaren adabaki, obstetrizia sailean, bizitza baita bizati, jaio berria ta ama, hor zaintzeko bi izaki, hor zaintzeko bi izaki, gu eurak biltzeko zabalak,
zapi, ta tratua askotan da, salaketaren estalki, pazienteak behar luke, zer nahi duen erabaki, bere baimena emanez, ez guk bisturiz ebaki, ez guk bisturiz ebaki, baizik berak erabaki. Zesarea datuekin egiten da azterketa, tratua erreparatuz egin dut nik ikerketa, datuta txostenak daude, kaxoitan giltzaz gordeta, kaxoitan giltzaz gordeta, aterazkero zer gerta, jada kontra atera da, lehenbiziko epaiketa, Nazio Batuek ontzat eman dute salaketa, tani adi-adinago gehiago izan litezketa, gehiago izan litezketa, lehenbiziko salaketa. Bortxo, Jona Iguaranen ganbarakoa. Bai, episiotomiari buruzko eta pixka bat zirkuloa itxiz, ez? Anek planteatu duen indarkeria obstetrikoakin. Esaten gabil, Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean buruz-buru arituko diren bi bertsolariak zeintzuk izango diren bere alaiak ingo dugu. Izenen bat guztiko zara, Jon Martin? Nik esango nuke alaia bi horietako bat izango dela, eta gero Oiana Ane Aner edo Beñaten artean dagoela, hori ez dira bi izan. Nik esango nuke alaia baiet, ziur be bai. Beñat Gaztelumendi ere esango nuke. Ia zer gertatzen den, bere alaiak ingo dugu, gaur egun albistegi orain Euskal Telebistan, albistegia ohikoa baino laburragoa izango da, eta bere ala bueltan gatoz, eta buruz-burukoarekin jarraitu behar dugu, eskerrik asko erregotiarren.
impensabli da. Anerrena oinukte batzu. Minutu gauko 9:00 Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala zuzenean bizitzen ari gara. Une honetako giroa ilumen 6.500 lagun bildu gara. Ilumen zuzenean final hau Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala jarraitzeko. Bertsolariako holtza gainera atera dira. Olatua momentu honetan eta buruz burukora zebi bertsolari sailkatu diren jakin behar dugu, Jon. Bai, eta saio ikaragarria izan da. Gazteek merezimendu osoz hemen daudela erakutsi dute. Veteranoek onenak izaten jarraitzen dutela frogatu nahian dabiltza. Bertsolariak eurek ere olatu egiten ikaragarria aztegiro dagoen. 5 urte eta gero gogoz egon gara guztiok. Ikusi ditugu bi bertsolari noka, Oiana eta Aner. Alaiaren bakarkakoa nik uste antologiatara pasako dena. Eta Iker Iriarte epaia emateko prest. Gai jartzaileak badauka epaia eskuetan. Izenaren urrenkeran esan ohi dituzte, ez abizenaren urrenkeran, horrek bat baino gehiago ezustean harrapatzen du eta. Eskuartean dut epaimaiaren akta.
Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean, buruzburuko saioan kantatuko duten bi bertsolariak ordena alfabetikoan izenaren arabera, Alaia Martin Etxebeste. Alaia Martin. Aupa, Alaia. Eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Ipa, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendi izan dira aztenien buruzburukura sailkapena lortu duten bi bertsolariak. Bueno, azarrak berri. Lan askorik eduki, elkarren aldamenean eserita zeuden. Biak izan da ere, seguru nago Oiana, Ane eta seguraski Aner ere etziela oso urruti biliko. Neri ere puntuak eta nahiko estu atera zaizkit. Zortzi bertso... Buruzburukoan egin beharreko lanak zeintzuk diren esaten da Biliker, Binaka gai eman da sortziko handian hasiko dira launa bertso egiteko, gero Binako edo bai, librean puntutan sortziko txikian sortzi bertso osatu arte, eta gero ganbaran, bakarka, arituko dira. Eta Beñat Gaztelumendi 2007tik ona beti egonda buruzburukoan errex esaten da, Adierazgarria ze zaila den Beñatek baino hobeto kantatzea. Beñat Gaztelumendi eta Alaia Martin txalo zaparra deurentzat, ze final ederra ikusten ari garen. Gurasoak zarete. Aurrekin partxixean zabiltzatenean, zuk Alaia haiei uzten diezu irabazten. Beñatek ez. Gurasoak dira, Alaia eta Beñat, aurrekin partxixean dabiltzanean, Alaiak haiei uzten die irabazten, Beñatek ez. Launa bertso, zortziko handian, Alaia hasita. Aurreko bertsoaldietan, elkarrekin hitz egiten dute doinua jakiteko, oraingoan ez dute aukera. Igandea txaldez egin beharrez, hartu ohi dugu atxeden. Horrela gero ez baita izaten, astelena hain astelen. Nik irabazten utzi oidie disimulu handiz, egen beranduago jakingo dute bizitza ze gogorra den. Bizitza berdin baita gogorra, astelen zein aste arte, zeinen ederra den izatea, familia honen parte. Baina gelditzen naizen unetan, garaipenetik aparte, genio txarrez segitzen dut nik, urrengo igandera arte. Genio txarrez zu egotea, ez da horren arraroa. Beraz zergatik pasa arazi porrot txar baten tragoa. Traumatikoa ez izateko oinarria haurtzaroa. Beti beraien alde eduki behar lukete dadoa.
jakin behar dute baina dadoa, irten litekela zero. Ni gizona naiz, ni gotorra naiz, garaipenaren bezero. Eta partxisa dugu bizitzan, lehen lubakia edo. Lehenik honetan gailentzen dira, ta ez da baidetan gero. Baina ez da baidak onak dira, ta ez da ikasten gutxi. Bi hitz ezberdin baina antzerako, irakatsi, erakutsi. Aizu laztana guztia ez da ego mimota igurtzi. Irabaztera ohituta zaude, ta bingoz beste oi utzi. Ai garaipenak eta nik dugu makina bat zilboreske. Bizitzan ez da inor gailentzen eta nahi duen hainbeste. Ez zaiteztela mesedez hasi beinatek galtzeko eske. Nik irabazten ezin dut utzi, zuek gailendu zaitezte. Baina ez dira bi izaki soil gure gana atxikiak. Pertsonak dira, ta nola izan partxis batekin frikiak. Bihotza dugu, hezkuntza dugu, ta ez gara manikiak. Edozein lorpen eklipsatzen du, euren irripar txikiak. Ez dakit dena konpon liteken irrifar txiki horrekin. Bizitza ere alakoa da bere leun gogorrekin. Baina honetan hasi ginen ta ekin gogor ekin. Inork bekain bat zabaldu arte partxiseko dadoekin. Hasi da buruz burukoa. Eta ze ondo erantzun dioten elkarri, ez? Alaiak astelen aipatu, beinatek asteartea jarri, genio txarra aipatu, alaiak... Zerreztasunekin, bai. Zu genio txarrez ikustea ez da raroa, eta gaietik nola aldendu eta holtzara ekarri duen, ez? Irabaztera ohituta zaude, ez? Euskal Herriko bertsolari txapelketako txapelduna ere ikusi dut publikoan. Zulandalan zabiltz eta jendari begiren nabil. Beina, 8 bertso osatu arte. Puntutan, 8ko txikian. Ara berriro biok aspaldiko partez. Ni ere pozik nago emoziona zaitez. Orain arte aritu zara nahiko artez. Artez ez dakit baina behintzat borondatez. Zu ere oso ongi bai beti bezala.
Nik uste dut jendea aspertu dudala. Nik pozik sumatzen dut ilunbeko sala. Pixka bat koiskortu da aspaldiko txala. Eta jendea ere dago nahiko bero. Olatuen kontua enuen espero. Tarteka aditu da ez dulen bat edo. Guk hartu behar orain errelebo. Eta olaturen bat egin beharko da. Ni igeri ez noa olatutan gora. Animatzeko ere badago denbora. Nekatu egin gera baina ze gustora. Eta gure parean 11 pankarta. Niri egin didate baten bat aparta. Nirea ez dut ulertzen aizaleok barka. Taldean egin behar da ezin da bakarka. Ta nik zure pankarta ez dut ba ikusi. Hango ertzortan dago denetan nagusi. Hori zuk esatea da pixkat itxusi. Bueno, kritika hoiek utzi. Ta ze doinu daukazu bakarkakorako. Dena kontatzea ere ez dagongi guapo. Buruz buruko baten enezen bat gako. Pixkat deskantzatzeko eseri beharko. Buah, nola eskertzen den. Laguntasun hau, konplizitate hau ikaragarria ederra. Bai, nik bertsoa gutxiago kontatu dut, baina bai, oso ondo egin dute, eta Beñatek aipatu duen txal hori, da 2007an Beñatek botazun beste guztiak behiak zezena ginela eta bera txala eta publikoarekin konektatu zuen, gaztenak, umetxo itxuraarekin bete-betean konektatu zuen, eta ederra da ikustea nola denbora pasatzen den, eta orain Beñat pertsolari ikaragarria izanik, publikoarekin konexio hori ez dago nahin beste, baina aldiz gazteek sekulako konexioa lortu duten, Andonik eta Nerrek eta Eneritzek, nola ahulena ikusten denari, edo behar gehien sumatzen duenarekiko badago nalako laguntza bat, bolako bultzada bat. Ez dauka ordenadorerik eta telefonuen neunabil, bera ez. Hau dana, gogoratzen zu? Hor geunden, nibe bain hau danatzen, eta gara ez dut gogoratzen. Ze buru eta zelan ekarri eta ze joko esaten gabiltzena, hau da, ulertzen dauenarentzat dana ikaragarria, baina zemak geruza dituen. Gero bakoitza geruza baten geratzen garalako, bakoitzak gustatzen zaiguna hartzen dugu, eta hori da apurtxu bete zabaltzen duena arte hau bebai, eta horren beste jendera iristeko gaitasun hori erakusten duena bebai. Bai, du da gabe. Gu bezain bertso frekiak gutxi izango dira, ikusi dugu, Beñat kartzelara ere eraman dutela, orain kasu hontan bakarka jardungo dira ganbarako gaia, beraz gai bera izango dute biak, horrela bai neurtu ditzakegula berdinetik berdinera, lehen nire gustorako apur bat zailagoa eduki du Beñatek, gai zailagoa, orain aitzakiarik ez dago, biak bi espezialista izango ditugu bakarkakoan. 3 minutu, 9:00 arratsaldeko 5:00 hasi da, Gipuzkoako bertsolaritza txapelketako final hau ikaragarri ederra izaten ari dana, eta azken ariketa ikusiko dugu. Azken ariketan, ganbaran, Alaia Martin hasiko da, Beñat Gaztelumendikero, eta gero, jakingo dugu, txapela bietako nok jazten duen. Honela dio gaiak. Gaur egungo datuek diote, herritarrok Euskal Herriarekiko gero eta atxikimentu txikiagoa dugula. Etorkizunera begira jarri zara. Gaur egungo datuek diote, herritarrok Euskal Herriarekiko gero eta atxikimendu txikiagoa dugula.
etorkizunera begira jarri zara. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Gai konplexua, atxikimendua, apegoa. Egia da Euskal Herriak urte askotako frankismoko diktaduran zapaldua denak halako erresistentzia bat sortzen duela kontrako norantzan, eta norberen naziotasuna, norberen nortasunaren parte garrantzitsu bat bihurtzen da, ez? Hori urteekin apur bat aldatu ala, individualismoak ere beste bide bat hartzen du, eta taldea baino norbera akaso indar gehiago hartzen hasten da. Gero gatazka politikoa bera ere, sufrimenduak ere nortasunean sekulako arrakala uzten du, eta nortasuna eraikitzeko ezinbestekoa esan nahi nun funtsezkoa izaten dela, eta gaur egun beste garai batzuk bizi ditugu, akaso lehengoen antzekoak. Gaztaroan dena nuen, zeloa eta kartela, jokatu nuen gudari, ta iraultzaile papela. Atxiloketak astero, porraz pizkarra epela, beti lagun bategatik, txingurrituta sabela. Garaiak aldatu dira, ta zer da eusko labela, errealitatea da, nahiko eremu krudela, baina inuzentea naiz, nola biziraun bestela, sinestu nahi dut guztia, gaizki ikertu dutela. Gure herriak ze bide, zenbat mendetako adin, urtez urte aroz aro, borrokatzar baten lagin. Baina bi estatuk goitik, betik digute eragin, aktiboki disimuloz, ta bi eratan zenbat min. Atxikimendurik ez da, ez gara horren desberdin, apatia da nagusi, atsegin zein desatsegin,
zerbait egin beharko da, bihurtu dadin etekin, aurrak euskaraz ezita, garenaz ongi hitz egin. Ezkortasuna izan da, ezkertiarron kondukta, ta aprobetxatu dute, tatera diote punta. Baina hemen gaude denok, zatika bezain batuta, zergatik ez dugu hartzen, gero aldiko batuta. Bidea egiteke nun jarri nahi dugu lupa, nora iritsi nahi dugu, nola joan ezkutuka, izan baikorta eragin aldunduta, dena dago egiteke, ezer ez dago galduta. Ze gaitasun harrigarri daukan Alaiak. Batetik konkrekziora, gaztea zenean dena zelo eta kartela. Eta gero nola lotu duen bere lehenengo ganbarako planteamentuakin, txingurritzen zait sabela, keinu eginez. Eta hori dena betelanean, zane dut, ez du bertsoaren karga horren gainean uzten baizik eta oparitxoak uzten joten naiz egiten duan bide honetan barrena. Eta ze hitz, apatia aipatu du, eta uste dut edozeinek diskurso batean alaxe diagnostikatuko lukela, Euskaldunok gure nortasunarekiko duguna, segurazki hori izango da, apatia. Eta bukatu du. Zeldutasun erakusten dauen Alaiak, eta pozik bukatu du. Ikaragarri ederra gaur egin duena. Bai. Gero hitz jolasak egin ditu, etxetik inork apuntatzen baldin badu ere, batuta eta batuta, elkartuta, eta gero orkestako zuzendariak daukan egurrezko instrumentu gura. Nik uste Alaiak... Aprobetxatuko dut galdetzeko, hemen malkotan dauela Jon, Alaiak bakarkako egiten duen bakotxien, nola ikusten zu, lasai dagoela ematen duelako, kanpotik eta bere buruaz seguru, sekulako final aurreko egin zuen zarautzen bebai, eta gaur hasierako agurretik esango nuke, abantailak markatzen dabilela. Esango nuke baietz, kartzelara, ganbarako ontara, nire ustez behintzat, abantaila puxkatekin iritsi da, haunditu egin du buruz-buruko antzeukan abantaila, apur bat hobeto jardundulako 8ko haundian, eta beinatek ez poto bat, baina potolapsus bat egin duelako, eta orain bai nik uste beinatek puntu batzuk jateko aukera badaukala. Hau beinaten oso gai ikusten dut. Beldur txiki bat daukat, zenbateraino lehen ikerlariaren gaia soziolinguistikatik helduta eta oraingoa ez ote dien elkar ikutzen eta redundante xamarra gelditzen.
Beñat Gaztelumendiren ganbarakoa entzungo dugu, eta ondoren bietako zein izango den txapelduna, jakin. Gaur egungo datuek diote, herritarrok Euskal Herriarekiko gero eta atxikimendu txikiagoa dugula. Etorkizunera begira jarri zara. Gaur egungo datuek diote, herritarrok Euskal Herriarekiko gero eta atxikimendu txikiagoa dugula. Etorkizunera begira jarri zara. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Balen aipatzen genuen bezala, hemen personaia ez dago zehaztuta, beraz uler daiteke Beñatek Beñat bezala kantatuko dula, bere ideologia eta bere ikuspuntutik. Euskal Herriarekiko atxikimenduaren kontu hori ez da bat ere ideia espezifikoa, nahiko lausoa da, esango nuke Euskaldunek jarraitzen dugula atxikimendu handia edukitzen gure herriarekiko, ez dugu beste herrialde batera joan behar lanera, oso maite izaten dugu, nik uste beste nortasunari apelatzen diola. Eta gero, bigarren parte bat du, etorkizunera begira jarri zara. Oztopatzen du horrek apur bat, diagnosi moduko bat eskatzen digu, eta aukeratu behar du bertsolariak etsipenaren edo ilusioaren artean. Beñat Gaztelumendi, txapela dakar, berak, orain 5 urte berak jantzi zuen txapela, luze eginda 5 urte hauek zain egon gara, Gipuzkoako bertsolari txapelketan txapela nok jantziko duen, eta barriro bidean kokatuta, Beñat Gaztelumendi. 2015ean, duela 10 urte, buruzburukoa berbera izan zen. Berdina izan zen. Bai, kasu horretan Beñaten buruan bukatu zuen txapelak, ikusiko dugu gaur. Mundu globalizatuan nola jotzen da txikira, estatu egiturarik baldin bagenu sikira. Euskaldunok begiratzen badugu ETB bira, gure erreferenteak ta izarrak zeintzuk dira. Euskaliztunak oraindik jeitsi ezarren erdira, gure lentasunetatik aspaldi zen erretira, ta ala gaude Parisa eta Madrila begira, Euskal Herria diogu, baina ze Euskal Herri da. Herri bat osasunean jartzen duena gastua, kalean bizi den hori ez daukana ahaztua, naizta kontraesanetan baduen zer orraztua,
bada nondik eragina, eta nondik erraztua. Euskal Herri bat nahi nuke, zikindua lokaztua, orain ertzean daudenei, jartzen diena gustua, umetatik sormenean, ta kulturan arnastua, ertzak maite dituena, ta euskaran ardaztua. Bi estatu handi daude, polizia eta erpe, gure herri honi eman, nahi diotenak aterpe, batzutan inertzietan, urtzen gara nahiko merke, militantzia behar da, bere izerditan neke. Dena egin dugu baina, dena dago egiteke, bertsolaritzak bide bat, ere zabal lekieke, adibidez begiratu, gaur ilunben bete-bete, gaur fikzio bat da baina, egia izan daiteke. Ikaragarri ederra bainat Gaztelumendi, ahoz zabalik gaude, ez mugitu inor lekutik, azken publizitate tarte txikia egin behar dugu, ondoren txapelduna Beñat Gaztelumendi edo Alaia Martin berehala gatoz. Hementxe bukatzen dira bertsolarien eta nire gaurko denak, eta jarraian Ane Ezenarro Beristeinekin utziko zaituzte. Eskerrik asko guztioi eta ondo izan. Eskerrik asko Iker, eta nola ez baita 8 bertsolari hori ere. Honaino iritsita guztiok gaude gaurko emaitza jakin nahian, noski. Baina aktuekari bitartean, oholtza ertzera deitu nahi ditut, sari banaketan parte hartuko duten guztiak. Txapelketa hau, jai handi hau, orain arteko guztia eta gaurko ekitate gogoangarri hau ezinezkoa zatekeen, hemen gauden guztion parte hartzerik eta lankidetzarik gabe. Hemen daukat zerrenda eta banan-banan aipatu nahi ditugu. Lehenik,
Eskerrik asko musutuk laguntza eman dituzuen hainbat eta hainbat borondate honeko boluntarioei. Behin eta berriz esan da ere, badakigu behar beste inoiz ez dugu eskertuko egin dituzuen lana. Ere, eskerrik asko bihotz. Eskerrik asko baita ere Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko urteroko jardueraren babesteari, laboraldutzari, eta Gipuzkoako txapelketaren babesteei, Fagorri, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Donostiako udalari. Hedabideoi zer esan, zuegatik lortu dugu bertsoaren oihartzuna biderkatzea. Beraz, banan-banan eskertu nahi ditugu laguntzaile izan ditugun hedabideak. ETB, Argia, Berria, Euskadi Irratia, Bertsolari Aldizkaria, Bertsoa.eus, Diario Vasco, Gaztezulo, Noticias de Gipuzkoa, Ataria, Goierriko Hitza, Txintxarri, Baden, Oarso Bidasoko Hitza, Ayuri, Luka eta Kitxo, Goiena, Naiz Irratia, Oiartzun Irratia, Bilbo Hiria Irratia, Alabedi Irratia, Sorrosun Irratia, Euskal Irratia eta Iritsutoko Hitza. Saioak euren herrietan hartu dituzten guztiei ere gure eskerrona, etxeko sentiarazi gaituzuelako. Bertsozale Elkarteko bazkideoi mila goraintzi. Hau, gaurko hau bezalako egitasmoak gauzatzea posible egiten duzuelako. Eta zuri entzule zazpi hitz. Zugatik eta zuretzat ari gara, eskerrik asko. Bagir honekin bagatoz barriro be gaueko 9:21 minutu, Beñat Gaztelumendi edo Alaia Martin bietako bat izango da Gipuzkoako bertsolari txapelketa honetako txapelduna. Beñaten ganbarakoarekin ere hau zabalik geratu zara? Harrigarri. Bigarren bertsoan ze Euskal Herri imaginatzen duen kontatu digu, osasuneko gastua, kaleko jendea ez daka gastua, badakaze erraztua, ikaragarrizko bertsoa izan da, proposamen politiko oso bat bertso bakarrean harrigarria iruditzen zait hori egiteko gaitasuna. Eta hortxe, izena, hortxe puntuak, esan dugu irabazlean oski arratsalde osoko lan guztien batuketaren emaitza izango dela, buruz burukoa gehituko zaia bi bertsolari hauei, baina... Guztapide, Michelena, Lazkao Txiki, Txomain Garmendia, Peña Garikano, Mendiluze, Maialen Lujanbio, Mendiluze Berriro, Sarriegi Beñat, Gaztelumendi, eta 2025 garreneko hau ikusiko dugu. 24, aurreratu zara portxu bet. Han estenarro holtza gainean aurkezle lanak egiten, gogoratuko dugu. Txapeldunan orden jakingo dugu, eta bertsolari gazteak ere sarituko dira. Eskuetan dut gaurko emaitza. 1089 puntu terdirekin 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako txapelduna Alaia Martin Etxebeste. Puntu terdirekin Alaia Martin txapeldun, zorionak besarkada ederrori bien artean. Eta Beñatek ere poz galanta benetan sentitu dela. Karagarrizko saioa egin du Alaiak, ederra, ze ikuspuntu jarri dituen mai gainean, ze bertsoaldi ederrak egin dituen, estetika hori zainduz, edertasun hori zainduz. Hau Alaia, txalo zaparra da zuretzat, zorionak. Bezan zio zerbez egin agarri. Plaza jende azutik. Bai, jende azutik txaloka.
ederra. Ibilbide luze bati. Eskaini digun arratsaldea, ederra. Brotxe ederra jarri dio. Jendea zutik. Bai. Wow, ze hunkigarria hau. Bigarren, 1054 puntu terdirekin, Beñat Gaztelumendi Arandia. Beñat Gaztelumendi bigarren, esan dugu, azken urte luzeetan ezinbesteko dan bertsolaria, Gipuzkoako txapelketetan, Euskal Herriko txapelketetan bai. Eta bere bertsoak benetan delizia bat dira, asko daki gunok bertsolaritzai buruz konturatzen gea zenbat lan dagoen bertso bakoitzaren atzean. Oiana Iguaran Barandiara. Oiana Iguaran, hirugarren 627 punturekin, eta oso berdinduta, Beñat Gaztelumendik lortu duen puntuazio horrekin, buruz burukora sailkatzeko. Puntu erdira. Puntu erdira gelditu da, buruz burukotik. Geratu da. Oiana hortxe zerdea puntietan, ikusten duguna, Jon. Punturekin, Ane Labaka Maioz. Ane Labaka, laugarren 626 punturekin, apurtxo bet iragartzen egon gara nabe bai. Sekulako saioa egin du, eta nik uste gehien aziden, txapelketa batetik bestera gehien aziden bertsolaria izan dela, oraindik ere historia atzeko du. Bosgarren, 617 punturekin, Aner Peritz Manterola Euskitze. Bosgarren Aner Peritz Euskitze, eta esaten gabiltz, atxalde borobile egin duela, gorago ere ikusten genuen, Jon apurtxu bet, aldekotasun hori, ez da gaztetasun hori, eta ekarri duen haize fresko hau guztia. Hori da, azkenean puntuaketak, nik epaile bakarra naiz, eta hemen subjetibidade gehiago gehitzen dira. Eta 80 punturekin, Nerea Elustondo Plazaola. Nerea Elustondo 6. lekuan, 580 punturekin. Hori da, esaten gabiltzerako hemen epaile taldea dago, bakoitzak bere puntuak egiten ditu, eta gero puntu horiek guztiak bateta zazpi egin behar da, edo zatizei edo direna, eta ikaragarria da. Halako objetibotasun bat ematen dira. Hori da, ze berdinketa goten den. Eta 78 puntu terdirekin, Andoni Rekondo Izagirre. Andoni Rekondo 6. lekuan, 578 puntu terdirekin. Eta gozatu ederra hartu dugu txapelketa osoan Udaberritik dabilelako, esaten zenidan, Udaberri udazken finalera iritsi da eta ikaragarria egin du. 8. 574 puntu terdirekin, Eneritz Artetxe Izagirre. Eneritz Artetxe 8. lekuan 574 puntu terdirekin. Haze txapelketa egin duen Eneritzek ere, Zarautzen hau bete hortutzi gintuen, harritu egin gintuen, batez ere bere jarrerak, gaur ez du egian hain jarrera erasokorra hartu, baina bertxotan nola egiten duen erakutsi digu. Akizuen moduan, aurtengoa urte berezia da Gipuzkoako bertsolaritzarentzat. Almenen, lehen aurren bertso eskolaren 50. urte hurrena ari gara ospatzen. Eurek emandako lehen pauso horrek ernaldu zuen Gipuzkoako bertsolaritza. Eta horren erakusgarri, Gipuzkoako zenbait bertso eskolaren ordezkariek emango dituzte gaurko sariak. Lehen bertso eskolaren 50. urte hurrena, lehen bertso eskolaren sorrera omendu nahi da aurtengo Gipuzkoako bertsolari txapelketak, 1974an sortu zen Leintze Bailaran, Eskoriatzako Almen ikastolan, etortxe ikusten dugu Patxi Goikolea, bertsolari guztiak zoriontzen, bera izango da, txapela jantziko diona 25 urtez azpiko bertsolari honenari, zenbat lan, menterdi! Bai, pena Xanti Iparragirre ere ezin dugula holtza gainean eduki, baina, Patxi badaukagu denaren simbolo bihurtu dena, eta anerri osarka bat, ez? Elkar besarkatzen duten bi gorputz oso desberdin, eta ze simbolikoa, argazkia bera, ez da?
ikaragarri ederra ikusten ari garana, lekukori 50 urte lehenengo bertsoeskola sortu zenetik, ordutik lanean gazteak bertsolaritzara erakartzen Patxi eta gazte horietako bat, Aner, 25 urtez azpiko bertsolari honen txapelketa honetan. Okerrez baldin banago, atzean, beraien atzean ageri den toldo edo pankarta handi hortan, gorriz margoturiko pertsona hoien artean, bat bere aita izango litzateke, Xabier Perigitze Euskitze, eta bere semea aurrean, txapelketa hasieran, sinatuko zukeen postu hau. Ba, ederra ikustearia, ez tala eteten? Gainontzeko sariak banatuko ditugu orain. Aurreratu dadila saria jasotzera 8. sailkatua. Eneritz, Artetxe, Eizagirre. Sari banaketarekin hasiko gara, 8. lehenengora joango gara. Azken agurra ere eskainiko digote bertsolariek noski, eta txapeldunaren lehen hitzak ere jasotzeko aukera izango dugu. Programa amaieran, beraz, oraindik badaukagu gozatzeko tarte luzea. Arratsalde ederra bizitzen ari gara, Jon. Eta simbolikoki ere ministrok sari hau emateak ere, nik uste, berezik ilusia ingo diola Azpeititik Azkoitira, kuadroa. Unai gaztelumen diren marrazkiak? Artetxe, Eizagirre. Irudikatu zaitzaket, irripartxu armailetan, musu bat garbine jaso, ezingo dudana bueltan. Mila zorion alaia, ze brilloa txapelketan, ta zaintzaz ez omendakin, zenbat lagundudan bueltan, ederki zaindu nauena, ala behar nuenetan, izan bertso eskoletan, izan saio egunetan, denentzat bertsolaritza, nahi baldin bada benetan, elkarrentzuteko gogoz, segi dezagun honetan, elkarrentzuteko gogoz, segi dezagun honetan. Lehiatik harago elkarrentzutea, elkarren zaintza aldarrikatzen du Eneritzek. Nerea Lustondo berak ere esana zeukan, ez, gizarte hontan hitz egitea interesatzen zaigula, eta ez hainbeste entzutea, eta saiatzen zela bertsotan entzuten. Eta zerbait erakutsi baldin badigu, erantzuten primerako bertsolaria dela. Irune Basagoitik emango dio saria. Andoni Irrekondorentzat saria, zorionak, gure aldetik, txapelketa bikaina eginda finalean kantatzeko aukera ere izan duelako. Pentsa ze handia den gaur telebistan bestaldean entzuten ari zaizkigun pertsona batek, batean, hemendikan 5 urtera o 4 urtera txapelketan parte hartu eta honaino iristeko balentria egiten duela. Hauxe da Andonik egin duena. Aupa alaia ze saio ehar, oituta gauzkazun eran, nik etxekoei lehen musua, naiz asko eman bezperan, orain 5 urte kontu ta txantxa,
lehen egalkada zen kontrakantxa, gaur txepetxen gisa egan. Talde lanaren emaitza da hau, ta ala hobe aukeran. Bide luzea izan da baina, zenbat disfrutatu dedan. Apek Gipuzkun egindun buelta, edo tripaki bete kasuelka, esango dizuet beran, zenbat maite zaituztedan. Txapelketa baten prestaketak tripaki asko, tripako min asko ez ezik ematen ditu, eta normalian soziade gastronomikoren baten bueltan entrenamenduak eta izaten dira, eta hor jende asko egiten du lan, gero bertsolariak iritsi eta trebatu daitezen. Andoniren jardun ere ederra, gaurko egunean, eta Nerea Lustondo. Bertso eskolak, omentzen. Bai, Oñatiko Olalde. Maider izan dugu bederatzigarren txapelketa honetan, eta, bueno, Oñati arbein bateko holtzan egon behartzuela, eta, bueno, behintzat Iñaki. Bombero ideiak bai baina, zein larri bomberoetan, aurten ez dut sentimorik gastatuko errifetan. Egoismoa utzita, irakasle jardunetan, segiko detasi gabe, kazetaritza lanetan. Nere bide lagundenei eskerrik asko benetan, asteotan sarri entzun dudan galderaren bueltan. Emakumelduen ahotsa entzute ez den honetan, ilea urdindu arte segiko det txapelketan. Segiko det txapelketan. Ederra, hori ere, bueno, zabaldu ez dugun beste meloi bat alako. Bai. Orokorrean, helduen ahotsa, bueno, gazteak gutxietxi hoi dira, baina adinekoak are gehiago. Eta batez ere emakumeak, noski? Eta emakumeak baldin Ederra. Eta, bueno, post txiki bat eman digu. Bertxotan eta plazan jarraitzeko intentziotan. Segidan, 5. sailkatua, Aner Peritz Manterola Euskitze. Añorgako bertso eskolako kideak emango dio saria. Ze ikusgarritasun lortu duen, Anerrek bebai, eta ze ondo erabili duen esan dugu, ahots hori, dagokion ahots hori. Hau, Aner. Nor diogu gu diogunean, zer dugu Euskal Herritzat, zer aldaketa pozgarritzat zer, zartzat ta zer berritzat, nik maite ditut jabeik entzen, zaizkien etxe bizitzak, nik maite ditut travestitxarrak, eta bollera butx grintxak, zertako dira olako plaza,
zuri gipuzkoar zisak, hizkuntzak esan egin behar du, ta ongarritu baldintzak. Tresna eraginkor gisa balio, dezala bertsolaritzak, lekua eman nahi diogun horri, jardezaizkiogun hitzak. Jardezaizkiogun hitzak. Hori bai dela ondo borobiltzea jarduna. Ederra, eta Silvioren doinu bat. Silvio Rodríguezen doinua zen. Lehenengo aldiz, yo me quedo donde viví, bukatzen den kanta bat aukeratu du, eta normalean oktosilaboak izaten dira kutsu kubartarra duten doinu hauek. Sailkatua Ane Labaka Maioz. Laugarren lekuan Ane Labaka, baina esaten gabil ze gertu egon diren, hasierako puntuazio guztiak. Ze jantzia da, Nane. Pasada da. Idatzizko ekoizpena lortzen du, idatzizkoaren mailako ekoizpena lortzen du, improvisatua. Eta hori oso gutxiren eskuetan. Arantzazu zuen jabe, ez da egingo anztura, maider zuretzat muxu bat, falta den aulki aztura, amaia zuri beste bat, zure udazken nastura, alai asko maite zaitut, azalean zelaztura. Gipuzkoan bertsogintza, molde baten ardaztu da. Ta gu biluzik irteten gera oltza lokaztura. Jarraitu dezagun sortzen belarrietan azkura. Jarraitu dezagun sortzen belarrietan azkura. Boio Ipurdi eragindik? Bai. Eta esan baldin badugu lehen Silvioren kanta bat zela, orain esango nuke gallo rojo, gallo negro izeneko abestia edo erabili duela, doinu hori erabili duela. Eta txalo egin dioten pertsona asko ere interpelatzen zituen bertso horrek. Oiana Iguaran, hirugarren lekuan esan dugu, buruz burukorako hautagaiak izan direla bai Ane, bai Oiana, noski, Beñat eta Laiarekin batera. Eta 0,5. Puntu erdi. Puntu erdi, zer da hori? Hori espada berdinketa? Bastorionak, Oiana. Gora alaia, bazen garaia, pozau elkarrentzako zen, transmisioa lantzea baita, baldin bada berezko zen. Ez emakume ta ez euskaldun, jaio ez baita jaiotzen, egin ez gatoz lur gorputz
ahots ilotsei erronka jotzen. Indarraldira goazen hauek, bizkar sorotik gentozen. Airakufiak, dantza gobendak, kanta utxune hau ozen. Aniztasunen kontraltxa diren, Mendebala ize arrotzen. Aurrean segi dezagun puzka, arnaz txiki hau arrotzen. Oian Iguaran, ikaragarri ederra. Haizea ator iparraldetik, leteren doinua hartu eta haize indartsuak ez bufada txikiak hartu, puztu. Zer entzuten ari garan gaur bertsotan aritzeko, iruditzen zait, Jon pertsona bat oso inteligentea izan behar dela. Oso jantzia izateaz gain, baina inteligentzia bat behar da, nik neuk asko miresten duen kualidade bat da. Maila hontan jarduteko. Ikaragarria da. Bertsoa postailu bat Ikaragarria da, besterik zen ez maila da. dauen hemen. Lasarte Horiako Eharra Bertso Eskolaren ordezkari Lierni Errekondok emango dio saria. Beñat Gaztelumendiri zorionak emon, ikaragarrizko bertsolaria. Dalako oso jantzia esaten gabiltzen da oso inteligentia eta bere lekue topatzen jakin duena, esan duguna, gaztetan beste grazia bat egiten duzulako, eta emakumeak ingurukuek azten dien beste diskurtso batzutan berak bat egin du, horretan bebai, eta, bueno, bazter esan Beñati buruz, sekulako mutila dela bebai. Bere anaia marrazitako ilustraziotik, orain beste kuadro batera, Beñatek buruz buruko azkenean etxeko sala handitu beharko du, hainbeste oroigarri jartzeko. Baduze oroitua eta oroitzeko moduko bertsoak ere utzi dizkigu gaur. Txapeldun orde, Beñat Gaztelumendi. Zorionak ta biba alaia, berriz ere paregabe, aspaldidanik zinen txapeldun, ta gaur txapelaren jabe. Agur ilunbe nere bizitzan, nolako bost arratsalde, ta ez garenez giden atzetik, doan turisten hartalde. Zuek betetzen zenituztenok, aurresku eta rekalde, kalean jana banatzen jardun, oizaretenak debalde. Segi lanean auzorik auzo, ta sukalderik sukalde. Askok ikusi nahi ez luketen, Donostia honen alde. Hiriaren beste eredu bat aldarrikatuz, hasieran ere auzoak eta hiriko sortzaileak aipatu ditu, ikaragarri ederra egin duena, eta laiari maitasun hori bai. Donostiak badu fama bat, ez? Ederraren ederrez batzutan jaskarin izatearena, baina Donostia ez da bakarra, Donostia anitza da, eta bere Donostia hori da. Eta atxikimendua
Euskal Herriarekiko atxikimendu aipatu du bakarkakoan, hemen berako gozatzen duen herria. Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean txapeldun Alaia Martin Etxebeste. Politia, Azpiren eskutik jaso du. Azpi aurreko txapelketan 9. postuan gelditu zen, oraingoan sekulako txapelketa eginda dator. Bertso mugimendu hartako kide izan zen. Bertsolaritzaren ertzugari bizi izan ditu Loidik. Plazan kantatu zuen bere belaunaldiko lehen emakumeetako bat izan zen. Sariketetan eta txapelketetan ere aritu zen. Eta plaza utzi eta gero ere bertsolari oso lotuta jarraitu du itzaleko lanean. Horregatik, lehen bertso eskolakoaren ordezkari Arantzazu Loidik jantzi dio txapela aurtengo txapeldunari. Bi belaunaldi ikusgarritasun ezberdina izan dutena, baina euren lanari esker noski, gaur egungo bertsolari emakumeak goi mailan. Arantzazu Loidi. Zorionak Alaia, nire miresmena, bertso eskola danei aurtengo omena, irakasle guztiei gure aitormena, eta joan zirenei ere aipamena. Irakasle guztiei gure aitormena, noraino iritsi den hasi zenutena. Arantzazu Loidi, lehen aurren bertso eskolaren sorreraren 50. urteurrena bete da, almen bertso eskolaren 50. urteurrena. Eta bertso eskola komendu nahi izan ditu aurtengo Gipuzkoako bertsolari txapelketak. Eta doinu bakoitzak badu bere historia, eta doinu hau sortua dago Fauna txiki bat bertxotan, Sarasuatarren diskoan dago jasota, eta hain zuzen ere Xanti Iparragirreri eskainita dago. Doinuen hautaketak batzutan testua baino garrantzia gehiago du. Bortxe, txapeldunari txapela jantzita, Arantzazu Loidik irakasle, bertsolari, ikerlari, eta esan du berak bertsoan ze post ematen duen, ikusteak nola jarraitzen duen honek. Etxetatik jarraitu gaitu zuen hori ere. Hemendik aurrera ere segi dezagun bertsoarekin gozatzen. Txapeldunaren agurrarekin bukatuko dugu gaurkoa. Ondo ibili. Zeirudi, besarka da horrekin, bertsolari guztiak eta txapelduna. Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren tenplu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku, mendeko hitza bilakatu, den hontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskorta inprefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. Zer esan, ezta? El tiempo está después izeneko kanta eder bat da. Alaiak doinutzat hartu duena, bertso sorta eder bat badu doinu hortan egina. Eta elkarrengandik gertu, imperfektu,
Txapela jantzita, Alaia Martin Etxebeste gozatu egin dugu, Jon, aipagarria, berehala mirari joango da, Alaiaren laguna, ondo ezagutzen dira, eta hori da, eta Alaiak zer dioen lehenengo impresioa zain dan, baina esan duguna arratsaldean, bikain aritu da, eta lasai aritu da, eta bere artea erakutsi digu, orain, besarkadatxu horiek, baina berehala jakingo dugu zertatu den. Azpimarragarria, apurtxu bet, bakoitzak beretik kantatu duela, bakoitzak beretik eskaini digula noski bere jarduna, izan behar dan moduan, eta maila hori, guztiek eskaini duten maila hori, batetik 8 ez talako negon horrelako alderik ze ondo goikuek, ze txarto bekuek? Ez, esango nuke kartzelakoan zenbait bertsolarik bai egin dutela nabarmen berago beste batzuk baino, baina eske gaur bakarkakoan espezialista asko genituen, orduan, hor arrakala txiki bat egon ziteken, ofiziotan ordea empate tekniko bat izango litzateke. Puntuak ikusten ari gara, Gipuzkoako bertsolari txapelketa 2024 abenduaren 14 da gaur, finala gaueko 10 hurbiltzen ari gara 6 minutu gaueko 10 bostetan hasita, eta Alaia Martin txapeldun, 1089 puntu terdirekin, Beñat Gaztelumendi bigarren, Oiana Iguaran esan dugu buruz burukurako txartel hori oso garesti egondala, eta nahiko bartindut egon direla lehenengo 4 bertsolariak esango genukean, elabakabe hor 626 punturekin ikusten dugu, Aner Peritz Manterola Euskitz 617rekin, gogoratu bera izan dela bebai, 25 urtez azpiko bertsolari onenaren saria jaso duena, Nerea Lustondo Plazaola 580 punturekin, Andoni Rekondo 7garrenen eritz Artetxe 8garren. Eta nik uste, hori denak bere maila ez gorenean, baina oso honean egon direla, gogoratzeko moduko bertsoak utzi dituztela denek, eta hori ere gauza ederra da, ez? Gertatu hoi da, batzutan finaletik pasatzea, bertan egon zinela akordatu gabe, eta uste dut saio oso on bat izan dela. Saio oso ona, gauza asko azpimarratzen egon gara, ez dira izan gehiengoa gizonak, lehenengo aldiz ere hori esan behar dugu, gazteek, beti esaten duguna gaztiek datoz, eta zeba bez jasotzen duen bertsolari gazteak publikoaren aldetik, hori ere gustatzen zaigu, ezta? Segurazki, badatozela ganorazko gaztiek ikustia danontzat da horrelako, honek jarraitzen du, horrelako transmisio ondo egiten ari denaren seinale. Bai, eta hemen ikusten dena izebergaren puntia besterik ez da, bertxotan izatez nik uste arazo txiki bat, zorioneko arazoa, dugu sekulako maila daola, eta bertsolari asko gelditu diela sartzeko, aipatu dugu Maider, aipatu genezakeen Amaia, Azpi ere holtzara igo da momenturen batean, bertsolari asko datoz, eta uko egingo baliote kasualidadez Beñatek eta Alaiak, eta bertsoa urrengo txapelketan parte hartzeari, ez dut uste maila asko jetxiko litzatekeenik. Izan da, kezka hori Gipuzkoan historikoki izan zen Mendiluzek, Aitor Mendiluzek, gazte batek irabazi zuenean lehenengoz txapelketa, Andonik, Angel Mari Peña Garikano, Sebastian Lizaso Muruak uko egin zioten txapelketan parte hartzeari, bun baten barruan zeudelako eta iristen ziotelako, mesede gehiago egiten ziotela bertsolaritzari alde eginda. Zabaltasun horrekin ez da, gero Mendiluzek berak, Maialenek berak egin dutena bai, eta badatoz barriak. Holtzara goaz, mirari Alaiarekin. Hemen dugu Gipuzkoako txapeldun berria, Alaia Martin Etxebeste, zorionak. Eskerrik asko. Lehen sentimentuak edo zer datorkizu burura edo ze ari zara sentitzen? Poza handi bat eta unkidura handi bat, eta izugarrizko eskerrona. Oso mimatua sentitu nahizelako talde hontan, plaza zoragarri bat ez gozatzeko aukera izan dugulako, eta bidean askok lagundu nautelako, batzuk holtza hontan zeuden, beste batzuk ez dira azalduko, eta etxean egongo dira, baina oso eskerroneko sentitzen naiz. Zer izan da Arantzazuloidik txapela jaztea? Poz bikoitza, minesmenez begiratzen diot Arantzazuri, izugarrizko garrantzia dauka izan zuen pausu horrek, izan zuen ausardia horrek,
eta ilusio berezi egiten dit, bere argitasun hori holtzan gozatu ahal izateak, eta, beak jaso izana merezi zuen txalokada erraldoi hori. Eserita, hemendikan ilunben nola ikusten zen? Izugarrizko plaza zegoen, sartu garenetik, sartu aurretik ere hor atzetik entzuten genuen berotasun handi bat, entzulea oso eskerroneko egonda, lan mordo bat egin dute hainbat voluntariok, horrelako plaza bat egon zedin, eta gozamen hutsa izan da zentzu horretan. Eta orain nola ospatuko duzu txapel hau? Nahiko garbi daukat nola ospatuko dudan. Eskerron handiz, eskerrak eman eta eman, naiz nekatuko, eskerrak emateaz, eta, nire txikitxoekin, egoteko desiatzenago, eta, etxekoekin lagunekin ere egongo da tartea, baina, baintxe desiatzen baita ere, txikitxo horiei muixu goxo gara emateko. Zorionak berriz alaia eta disfrutatu. Eskerrik asko. Eskerroneko Gipuzkoako txapeldun berria, Jon, esan zeo zer. Nahiko lan eizu, objetibidade hori mantentzen, esan behar dizut plazer bat ala, zuaz lan hau egitea, ze lan kontatzen dituzun gauzak eta ze azalpen ematen dituzun eta zemate ikasten dugun danok, ederra da, Jon, eta lan hori eginda, arreba horri izan da, eta arreba honenen artien egon da be, aurre egon zara, amaitu da, objetibidade danak, albo batera utzita. Objetiboak ez gara, sekula. Zer sentitzezu zeuk, orain neuk elkarrizketi zuri, zer sentitzezu zeuk, Jon? Arrotasuna ikusten dezulako iritsi dela, nik uste Beñatek ondo aitortu dion bezala, txapeldun izaten denbora bat zeramala, Gipuzkoako onena izaten edo onentsuena izaten, eta hori errekonozimenturako, historiarako gelditzen dira, olako datuak, eta nik badakit azkenean hemen egoteko zehalegin egin behar izaten duen, zenbat, igual, ordu kendu dizkion, txikitsuei despegatu eta bularretako minez holtza gainean egotea zer den ez dakit, baina intuitu dezaket, eta xe, arro. 6.500 lagun bildu gara gaur ilunben eta telebistan bestaldean egon zareten guztiok zer esanik ez, musu handi bat zuentzat, hau usten ari da. Ze plazer izan da, Jon Martin, eskerrak emon, hiru final aurreko eta finala izan dira batera. Ia laster ikusten garan ederra dalako beti, zuaz egotie. Eskerrak emon, posible egiten duten, hau guztia posible egiten duten lankidei ederra da zuekin lan egitea, bertxozale elkarteko kideekin lan egitea. Eta eskerrik asko, bestalde horretan gu jarraitzen egon zareten guztiei gozatu egin dugu. Zure ondoan egoteare oso erretza da, esan dute hemen gauza asko hartu behar dira kontuan, etenak eta sekulako profesionala. Eta plazer bat egun handia izan da, gure kulturarentzat, gure hizkuntzarentzat eta gure herriarentzat. Alaia Martin, Gipuzkoako txapeldun berria, zorionak, musu handi bat.
Gabon Leitza, Gabon Leitzako plaza honetara etorri zareten guzti-guztioi. Ongi etorri Nafarroara, 7 ikuskizun eder honetara. Gabon eta ongi etorri zuei ere, telebistaren aurrean zaudeten hoi. Lehenik eta behin, eskarrik asko, bai hemen eta baita telebista bidez gurekin bat egin duzuen hoi. Ekitaldi berezia bezain handia da gaurkoa. Bertan izanen ditugu 7 lurraldetako ordezkariak Euskal Herriko kulturaniztasunaren adierazle gisa. Eta aurkez ditzagun, gaurko protagonistak. Arabatik, Kain Nakai, Gipuzkoatik, Esti Marquez, Mikel Marquez eta Aitor Mendiluze.